Egunari hasiera emateko eta eskerrik asko Peru aldaketakin moldatzeagatik, batzutan igual etortzen zea, eta bigarrena naiz, eta derrepete lehenengoa zea. Mila esker. Peru lekeitiotik dator, bizkeragatik rekonozitu dut. Baina, herrigorako kidea da, eta agerraldian proiektua. Zehazki agerraldian inguruan hitz egingo dugu, baina, denbora desente daukagunez ere, gero galderetako tartea daukagunean, zabaltasun horretatik hartu dezakegu, orduan, hori ja librean aritzeko aukera. Orduan, noixetek. Vale. A ber, egunon, lanari. Bai, ez da anekdotikoa hori, lekeitiokoa izatearena, eta ez azalpenatik, gainera buruan neukan hori aipatzearena, eta ja horrekin hasiko naiz bide batez. Orain kontatuko dudana, neurri baten hortik hartu behar da. Osa, agerraldia Nafarroa Ardita hegoaldeko egitasmo bat da, eta ni lekeitiokoa naiz orduan. Ez da lehenengo pertsonako azalpen bat izango edo gehiago izango da begirale batena. Eta importantea da. Behintzat esaten diren gauzak bere neurrian eta bere dimentsioan kokatzeko. Orduan, hori lehenengo, eta horrekin batera, hemen hitz egingo dudana, ez dakit, saiakera bat behintzat bada, jardunaldi hauetarako planteatzen diren galderetan, edo behintzat guri heldu zaizkigune galderetan, erantzunak segurazki ez dira, gehiago dira hurbilpen bat, eta hurbilpen horretan azalduko dudana gehiago izango da, guk egiten dugun horretatik, galdera horien erantzunetara, hurbilketa bezala ulertu daiteken ideia batzun zerrendatze bat, hori izango apur bat gaur egingo dudana. Eta egiten dugun horretatik ere, batez ere atal batzuetan zentratuta. Pentsatzen dudalako, behintzat guk egiten dugun horretatik kultur zaletzearen, euskal zaletzearen inguruan luzatu zaizkigun galderen erantzun posible batzuk egon daitezkela. Bueno, hori, apurtxo bat kokatuta esatera natorrena. Lehenengo azaldu behar da agerraldia zer den. Bueno, agerraldia 2 urteko ibilbidea bakarri dauka, hori importantea da. Eta azkenean da, guk deitzen diogu mugimendu bat dela, edo behintzat izateko bokazioa dauka, eta da Nafarroa Ardita hegoaldean bizi diren euskaltzalen mugimendua. Eta mugimendu horrek euskarari zonalde horretan auspo berri bat emateko helburua du. Akita azalpena oso orokorra dela, baina behintzat kontzeptu modura bai geografikoki eta izatez hor kokatzen da. Esaten duguna Nafarroa Ardita hegoaldea da, Garestik, Kortesera eta Bianatik Zangotzara. Eremu geografikoki oso zabala. Errigoraren eskutik sortu zen, esan dudan bezala behin dela pare bat urte edo, eta Errigorak udazkenetan egiten duen saskien kanpainako rekarpen ekonomiko bat sortzen du, 9 urtean milioi bat eta 600.000 euro izan dira, eta diru horrekin ikastola, eskola eta AEK-aren eremuetako proiektuak laguntze izan dira, baina agerraldiaren proiektua sortu zen hori osatzeko. Euskalduna bai sortu behar dira, baina beste behar izan batzuk, batez ere espazio berri batzuk izateko euskeraz ikasten duen jende horrek, edo euskaltzalearen jende horrek, eta gero beste jarrera batzuk sortzeko eremu horretan euskararekiko. Eta orduan, hori da agerraldiaren sorrerako hausnarketa eta zergatia. Egiten duena,
esan bezala, bi urtetako kontuaz ari gara oraindik. Nagusiki da agenda bat. Hasieran gaina ibili ginen agenda kultural bat izan behar zen edo ez, eta agendan utzi genuen, zabalago ulertu behar zela pentsatzen genuelako. Agenda horrek logika bat dauka. Abia puntua da, bertako euskaltzalek euskararekiko ze interes eta zer behar izan dauzkaten. Oso modu lokalean ulertuta, berdin zait, herri batean, hango euskaltzalek zer behar dute. Gu behar dugu aurrentzako ez daki zer, beste toki baten behar dute erakunde mailan ez daki zer, beste toki baten behar dute aisialdiari lotutako ez daki zer, zer behar dute. Orduan hori da agenda horren abia puntua. Bigarren elementua agenda horrena da, agerraldia jartzen dituen bitartekoak. Urtero herrigoraren saskiek diru bat sortzen dute, aurten 200.000 euro, imaginatzen dugu horri biliko da lauengo urteetan, hor ez da erreza, saski hori banatzea eta diru hori lortzea, baina helburu bezala behintzat, horrela ulertzen dugu, orduan, diru hori badago horretarako. Ideiak eduki daitezke, baina dirua behar da. Eta gero dago 3. hanka bat, agenda hori sortzeko momentuan da, eta Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetako eragileen parte hartzea. Hango realitatea da, nahiz eta bitarteko ekonomikoak izan, nahiz eta ideiak izan, gauza askotarako gaitasunak, bitarteko ekonomiko gehiago, eta beste toki batzuetan bilatu behar direla. Eta Euskal Herrian badaude beste toki batzuetan. Eta, orduan, 3 elementu horien gainean sortzen da agenda. Urteroko agenda bada, aurrekoa oso baldintzatuta egon da pandemiaren baldintzekin, baina, orain, justo egun hauetan bukatu da udazkeneko kanpaina, oso ondo atera da, espero zena baina asko diru gehiago pilatu da, eta horrekin osatuta dagoena da 2022ko agenda. Orduan, ideia bat egiteko, guk orain arte egin duguna, oraindik ere esperimentala izaten jarraitzen du. Ez dakigu hemendik 2 urtera hau izango den edo aldatuko den. Baina, esan bezala, guk banatu genuen agenda 5 eremutan. Eta hau hemen agertuko dena da, ideia bat egiteko, konkretuki zer den egiten dena. Hezkuntzaren kontuan adibidez, sortu zen behar izana, hasieran gaina 4 edo 5 herritan ludotekak sortzeko. Behar izana batez ere zen umeak ateratzen direnean eskolatik edo ikastolatik, euskara hitz egiteko tokia eta lagunak izatea. Eta lehenengo urtean, nahiz eta pandemia izan, 6 edo jarri ziren martxan, eta aurten hori zabaldu da, kriston demanda egon da, eta 20 edo dira. Orduan, hezkuntzaren eremu horretan, herri guzti horietan ludotekak biniko dira martxan. Batzutan 15, bestetan astero, dena delakoa. Eta horretan parte hartzen dute, sortzeneko aisialdi zerbitzu hori egiten duen jende batek, eta, hasieran aipatutako logika horretan. Kulturaren inguruan hor gauza desberdinak atera dira, badago tradizio handia euskera egunak eta egiteko, eta horrek berrindartu dira, batzuk errekuperatu dira, horietarako edo sortzaileak lortzeko orduan, edo musikariak, ez dakiz zer, edo, kudeaketa lan horretan parte hartu da, herri askotan, Enekantakekin elkarlaneko proiektua sortu zen nahiko berez, eta beraiek proposatu zuten beraien ekarpen bezala 3 herritan beraien ekitaldi nagusia egitea, eta Nafarroako Bertso Eskola elkartearekin eta Falla pasadan urtean hasi zen ikastolan zerbait, eta urten herrian nahi da Bertso Eskola bat sortu, relato txapelketa aspalditik egiten den kontua, gure zerkua geografikokia eremu horretan kokatzeko apostua egin da atortean, eta udazkenean edo Herriberri eta Fallan zerbait egitea, eta ero txalapartarekin aur liburu bat egingo da olako zerbait. Jendartean hor kokatu ditugun hor apurtxua deneti dago, baina hor badago alde batetik biziposarekin batera, aurten biziposa eguna, aurten, ikasturte honetan, 2022an biziposa eguna han egitekoa, emagin
kooperatiba feministarekin IES egin zen aprobaren bat, bango feministekin harremana sortu eta erakusketa batzuk sortzeko, jardunaldiak eta egiteko, eta hori egin zen herriren baten, eta urten beste deierrin egingo da. Udalbiltzarekin gauretik sortuaken proiektu horretan zonalde bat sartu genuen, Lodosa, Sartaguda inguru horretako 4 herritan zerbait egitea, eta han egon zen sortzaile bat, eta uste dut ipuin batzuk eta egin zituela, eta gero aurten emanaldi batzuk eta egongo dira. Eta gero hemen planteatzen da ezagutza bidaiak antolatzea, batez jubilatuekin, euskaltegietako jendekin, eta hango ekoizleak ezagutu, apur bat egun pasa baskari bat, eta hango beste zerbait ezagutu olako eskema horretan, olako gauza batzuk antolatzea, eta gero UPV-ko irakasle batzuekin hasi ginen, pasadan urtean eta ematen duia forma hartu dela ikerketa bat egiteko, ikuspegi akademiko batetik hango euskaltzaletasunak dituen potentzialitateak, eta apur bat lehenengo mapeo bat egin zer dagoen, historikoki zer egon den, eta bat. Eta gero horregongo dira topaketa batzu datorren udazkenean, lehenengo euskaltzale guzti hauek, herri hauetan, ideia hauek lanean ari den guzti hauek elkartzeko momentu batean, eta elkar zaintzeko, ezagutzeko, eta apur bat hasta hitz egiten hasteko aurrera begira ze behar izan dagoen zonalde bezala edo. Eta gero kirolaren inguruan hor badaude bi proiektu alde batetik Union Tutera futbol taldea, Tuteran hango gazteek proposatu zuten egitasmo bat, eta balio ezberdinen inguruan klub bat sortzea, San Pauli eta honen ereduetaratik uste dut hartu dutela, eta azkenean antifasismoa, berdintasuna, eta euskera izatea beste elementuetako bat, eta horren inguruan, normalean euskaltzaleak eta euskaldunak heltzen ez diren esparruetako beste jende batekin batera olako bat egitea. Egin zuten mutilen futbol taldea lehenengo, orain nesken hasi da, eta horrek jarraituko du, eta euskate beraien ideiak eta bar. Eta ero bardeetan, olako herri lasterketa handi bat egiteko ideia ere badago datorren hori ere uste dut da berrian izango dela. Eta gero euskalduntzearen inguruan hor badago euskera planen kontua, Rigorari oso lotuta dauden ekoizleekin hasi zena, ekoizleak beraien lantokietan euskera planak egiteko, lehenengo bat hasi zen, gero iaz jasei, eta hurrengoan uste dut 12 edo izango direla, eta horretan emunek parte hartzen du, emunek kostiente da ez dela euskalduntze plan aluso bat, baina sartzen da, eta datorren urtean guztioi hasiko dira. Kale izendegiak euskalduntzeko euskeraz jartzeko Sartagudan atera zen ideia pasadan urtean eta udalarekin eta agerraldiaren artean eta azkenean lortu zen hori egitea, ondo atera zen eta gero inguruko herri batzuk eta datorren urtean ere hori egiteko asmoa daukate. Udalari eskaera bat egin, udala zenbateraino horretan parte hartzeko prest dagoen, eta bestea, herritik eta agerraldiaren bidez egitea. Eta gero, mintzaki berezi bat antolatu nahi dutela Riberan. Hau dena, batez ere azaltzen dut, apurra konkretuan ulertzeko egiten duguna, hau da egiten duguna, basikamente. Honek beste gauz asko izan alditu azpian, eta hausnarketa asko, baina egiten duguna hau da. 40, 50, 60 herritan, euskaltzaleek ikusten dutenaren arabera, holako proposamenak sortu. Eta honekin batera, hau oso lotuta dago, beste kontzeptu batekin, eta horra agertzen da dibidez, hori da, agerrar eremuaren mapa. Eremu hori ez da, ez administratiboki ez dakit existitzen, da guk asmatu dugun kontzeptu bat, ze ideia hau berez dator, zona nobaskofona zen eremu horren realidadeari ikuspegi desberdinetatik nola eman alzaion erantzun bat, baina zona nobaskofona ere gauza dinamikoa da, arbitrarioa da, sortzez gainera. Eta, baina soziologikoki eta beste ikuspegi askotatik badauzkat elementu asko komunean. Eta, eskualde horiek kokatu genituen hor, eta hor zentratzen da gure lana. Eta hor agertzen den mapa hori da, azkenean ekimenak egingo diren herrien mapa, eta, gauza desberdina. Eta, horrekin lotzen da, egiten dugun bigarren ariketa nagusia. Eta bigarren ariketa nagusia da euskaltzaleak saretzea. Han dinamika honekin sortzen da aktibidade bat, eta sortzen da mugimendu bat, baina oraindik saretzea nahiko urrun dago. Eta
hori lantzen ari gara, eta hori nola egin behar den ere, asmatzeko dago. Oso, geografikoki oso eremu handia da, ez dauka zer ikusirik Bizkaia, Gipuzkoa edo zona alde hauetako eremu demografikoekin eta soziolinguistikoekin, beste pelikula bada, hangoa, baina badago behar izan handi bat zaretzeko. Eta orduan, horri buelta batzuk ematen gaude, atorren urteko topaketak horri oso lotu da daude, apustu handi bat egitea horrekin, eta bar. Eta gero labur, apur bat aurrera begira ze asmo ditugun, hau egitea, ze oraindik egiten hasi bakarrik hasi gara. Baina badago, ez dakiguna noiz tokatuko den salto hori ematea, datorren urtean izango da, hemendik urte batera, 2, 3 hori dinamikak izango du. Helduko da momentu bat, pentsatzen hasi beharko dena estrategiaz. Egingo dugu mugimendua sortu, saretze bat sortuko da, baina erabaki beharko da euskararen normalizazioan eremu horren lehentasuna zeintzu diren, edo eremu horren erritmoak zeintzu diren, eta horretaz behintzat hitz egiten hastea bai izan behar da epe laburreko helburu bat. Baina oso lotuta dago dinamika honek ze erritmo hartuko duen, ze saretze sortuko duen, eta hortik lehenengo elkarguneak sortzen diren momentu horretan, ze impresio, ze gogo, eta ze behar izan sentitzen diren. Orduan hori da egiten duguna. Eta orain, beste 10 minutuan edo aleginduko... Bale. Hori, beste lasaiago hartuko dut, baina egiten dugun honetatik hemen guri plantatuz, edo, jardunaldi hauetan plantatzen diren galderetara, saiatuko naiz, hasieran esan bezala, begirale baten ikuspuntutik, eta hasi berri den dinamika baten ikuspuntutik. Azkenean, 4-5 ideia edo argazki egiten, plantatzen diren galdera horiekin lotura izan aldutena. Orduan, behintzat guk aintzat hartu ditugun galderak ariketa hau egiterakoan dira, zonalde horretan, ager zonaldea deitzen dugun horretan, nola euskal zaletu, zonalde horretan nola kultur zaletu, eta nola egiten da kulturaren, kultur sormenaren transmisioa zonalde horretan. Esan bezala dira, oso sensazioa dira hauek, ez pentsatu hemen dagoenik gure lan taldean edo gure inguruan egin duen hausnarketa bat eta teorizazio bat, ez zer da, galdera horretatik eta guk egiten dugunetik, nun dagoen elkartopatzeko leku bat. Orduan, lehenengo ideia izan daiteke sortu dela, edo behintzat hori pertzibitu dudala, euskaratik beste gauza batzuk, edo beste behar izan batzuk asetzeko sentimentua. Benetazkoa. Oso modu lokalizatuan, minoritarioan zalantzari gabe, eta hasta igual simbolikoan anekdotikoan, baina hori horrela bizi da. Beste batutan hori elikatu behar izan da, esan bizi da horrela. Eta ludotekena da adibide argia. Hango gurasoek, eskola batean dago talde bat 6 azpiumekoa, gero gainera igual banatuta daude eskolaz kanpoko bizitza horretan. Ez badago hori ezin dute euskeraz egin. Horrela da. Eta beste alde batetik, hasta ludoteka gaur eguneko bizimoduan, hasta ia zerbitzu bezala ere bizi dute guraso askok, hori bizi dute orduan, da behar duten zerbait. Eta hori euskeraz egiten bada, hobeto, gehienentzako, baina, bai lortzen da hori, euskeratik beste olako batzuk egitea. Eta gero euskera planena ere argia da. Hor bai dagoia harreman handiagoa eta urtetako rekorrido handiagoa. Guk 25 islerekin herrigoan eduki dugu harremana kanpaina hauetan, beraientzako komertzialki eta ondo datorren harreman bada, evidentemente, baina aurten ja gaina formalizatua konpromisoa 25 enpresa horiek denak 3 urtean euskera planetan sartuta egotea. Egia bakoitza bere ritmoan eta Eta ez da izan egia da, dinamizatu behar da, tiratu behar da, hori argi dago. Baina enkajatzen dute, izan beraien aktibidaderako, da elementu bat gehitzen duena. Ez da elementu bat forzata enkajatzen duena.
Eta hau azaltzen duanean, horretan zentratzen nahi, baina ez pentsatu zen nahi dudanik, ikuspegi horregaitik bakarrik parte hartzen dutenik horretan, bakoitza dauka atxikimendu maila desberdina, Euskal Herriarekiko, Euskalarekiko eta bar, eta hor, realidade desberdina dira. Baina horretan, hori ikusten dela, euskaratik beste gauza batzuk hasi aldi dela. Beste argazki bat apur bat egiten dugun horretan, eta aipatu diren galderetan zer topatu balden lotura, da egiten denak, ez dakit, kualitatiboki, kuantitatiboki oraindik ez, inundik, baina kualitatiboki, inpaktua dauka. Euskara sustatze horren inpaktua sentitu egiten da. Eta horren adibide argia, guk eskatu gabe emuneko teknikariak ipintzen zuen. Emun ohituta dago, euskara planak egitera, ez dakit Fagorren, Dano baten, ez dakit zer, eta hori dira, ez dakit, 500, 600, 700, langileko enpresak, eta orduan nahiko dute euskara plan bat, oso egituratua, 5 urterako, gainera segurunik baliabideekin eta bar. Horretara ohituta daude. Eta euskara planak egiten hasi direnean, han, dira enpresa oso txikiak, 4 langile, segun batzu gehiago ere bai. Ez da hango euskara plana, ez da egituratuta, ez dakiz zelako helburutara heltzeko, ez dakiz zema denboratan, eta bar, dira hasierako pausuetan daude. Baina beraiek esaten dute, beraiek bizi izan dutela, emaitza asko zaskarrago ikusten dutela, eta lana bera ere asko gratifikanteagoa dela. Horrela bizi dute, emuneko teknikaria. Horregatik esaten dut, gauza hauek egiten direnean eta logika honetan elementu hori bai badagoela. Egiten denaren inpaktua, edo ondorioa, edo lortu nahi denean bai dago sensazioa aurrera egiten ari zarela. Hirugarren apur bat elementua, hemen agenda hau egiterakoan, hori esan bezala ni Lekeitiokoa naiz, eta errezago ikusten dut. Proposamen bat egitea, Garezen edo Irunberrin, adibidez, biziposarekin zerbait egiteko Lekeition baino. Lekeition egin barroa dugu berdin zait biziposa, ez dakit ezagutzen duzuen da azkenean euskera eta jarri izan bereziak edo dituzten umeen inguruan lan egiten duten elkarte bada, eta ez dakit ezagutzen duzuen, Eta horientzako ere, euskara da, zentrala, eta azkenean da, horren inguruan eraikitzen den proiektua da. Eta esan dizuedan bezala, euskararen inguruko proiektu integralago horiek errezago sartzen dira. Egin dugunean proposamena Garezen zerbait egiteko, errezagoa da, hango elkarte horiekin lotura izan alduten familiak gana heltzea eta horrek beraien realitateaz aparte euskararekin batera egingo den zerbait izango dela eta gero dena elako garapena izango hori errezago da, naturalagoa da. Lekeition baino. Lekeition dago segurazki potentzial asko errezago egiteko, baina ez du euskararen aldeko gauza bat izateari ez dio usten da orduan kosta egiten da olako gauzak antolatzea. Atxikimendua sortzea elementu desberdinetako interesa eduki duten jendea olako gauza baten kokatzeko. Eta berdin emagineko horrekin ere bai, hauek egin dutenean erakusketa bat, adibidez lehenengo harremana egitea Irunberriko feministekin, batzuk euskaldunak ere ez dira gainera, naturalagoa da, hau proiektua da, elementua da, euskera eta elementua da, feminismoaren inguruan egon den zonaldeko historia. Hau da proposamena eta honen inguruan egingo dugu. Orduan, errezagoa dela hori, euskararekiko proposamen integralak egitea, han errezagoa delako sensazioa daukat. Eta gero, orokorrean, eta ipatu da guztiarekin ere lotuta badago, antolaketa lan horretan, topa duguna alde batetik ilusioa, ez da gauza bat ez da ilusioa, gogoz datorrela jendea, gainera gaur egun herri mugimenduetan eta askotan bagaje hori badaukagu, egin behar delako egiten dela, han errezago topatu da nahi dugulako egitea eta ez egin behar delako. Eta beste alde batetik jende gaztea, eta euskararen gaietan ez da erreza jende gaztea implikatzea, eta beste alde batetik emakumezkoa, bai. Eta ez da izan intentzio batekin topatuan zerbait, dinamikak ekarri
ekarri duen zerbait. Eta esan dizudan bezala, begirale bezala eta hango neurrian, hango euskaltzaleak tuteran 40.000 pertsona bizi dira eta ikastolan 100 piku familia du. Eta han daude euskaldun bakarrak, Esan dizan, bakoitzak bere, dimensioak ez pentsatu orain ez dakiz zer dagoela, oso lokalizatua da dena. Eta horren adibidea da, adibidez, Unien Tuterako horrek gazteek egin dutena, beraiek antolatu dute, eta lortu dute, beraiek oso pozik egotea. Egin dute klub bat egin dute, futbolan inguruan, zerbait berri egin dute, heldu dira normalean heltzen ez diren gazte jendearen gana, jende erdalduna, jende beste perfil bateko jendea guztiz, eta gogoa daukate klub bat egiteko, orain ezken egin dute, nahi dute beste kirola gauza batzuk egin, eta pozik daude, eta nahi dituzte gauzak egin. Eta nahiko berezia izan zen bai, eta geroko hausnarketarekin, azkenengoarekin lotuta dagoelako bai, urriaren 23an Errigoraren kanpaina hasi zenean, kanpaina martxan ipintzen aparte, agerraldiari lotuta antolatu genuen, hori aspalditik antolatu zegoen, kontzertu bat Tuteran, Zezen plazan. Antolatu genuenean gainera zen gehiago, hango gazteekin zerbait egiteko, eta, gertatu zen, koinziditu zuela, egia da, pandemiaren neurriak apur bat solta zirenean, gazteek kriston gogoa zeukaten ateratzeko, eta gertatu zen, atera ziren 2.000 sarrera dena saldu ziren. Atera ziren beste 1.000 dena saldu ziren. Zezen plaza bete zen, hori, euskarazko kontzertu batekin hori oso gutxitan gertatu da Tuteran. Eta hor ere esan egon kriston kriston gaitasun komunikatiboa atzean, publizitate mailan edo denalakoa izan zen, nahiko berezkoa. Euskal Herritik beste zonaldetatik asko joan zen ara, ez pentsatu 3.000 pertsona zonaldekoa zirenik, ni mucho menos. Baina, bai, batez ere antolatzen ibili zirenak, azkenean 100 lagun ibiliko ziren, azte bete, pare bat, azte hori guztia antolatzen, eta bai ziren zonalde horretakoak, Tutera, Ribera, goragokoak bai. Hori balein izan dako hori, bizipoza aktibidade horretan parte hartzeko gogori ikusi egiten zen. Beraien artean izan zen apur bat, beraien artean izan nahi zen, atzean badago lan bat egunerokoa eta hasta profesionala hori bai, baina txandak antolatzeko orduan besteak zer, Twitterretik egin, besteak, besteak zer, Tafallako gazte asambladatik jeitsiko direla 10, beste ez dakit zer, izan zen nahiko zentzu horretan, kanpotik begiratuta, edo nire zonaldetik, adinetik eta atentzioa deitu zuen zerbait. Eta azkenengo gauza, eta esperientzi horrekin lotuta gainera, handagoena da bebainik topatzen duena konpleju gutxiago gauza berriekin aprobak egiteko. Eta honen inguruan adibidez, orain hitz egiten hasi garenean balantze bat egiten eta ze sorpresa handi bat izan zen kontzertuarena. Inok ez zuen espero horrekin topatzea. Gaztei begira eta aurrera begira zer egin eta pentsatzen egon den, lehenengo balorazioak egiten hasi garenean oraindik ez da ordenatu eta datorren urterako zer egingo den eta pentsatu zonalde horretan, baina bai ateratzen izan da hori komplejua gauzak egitearekin lotuta, ideia batzuk adibidez, igual urrengo kontzertua izan behar da, olako zerbait, Zezen plaza bete behar du berriro, baina Tuterako jende gehiagorekin. Hau da, igual 3.000 lagun egon ziren, eta 500 ziren Tuterakoa, beste asko ziren, Goierrikoa, Garzatekoak, ez dakiz, dana dakoa. Eta horri lotuta esate zuten, alde batetik, horrek nahi du esan tuterizatu behar dela ekimen hori, kontzertu hori tuterizatu, eta horrez suposatzen dut, adibidez, oso konkretuak plantatzen zuten, adibidez, auzolanerako deiak egin zirenean txandak egiteko, ez da, 200 pertsona behar ziren, ez dakiz hori dana, mezuak euskeraz izan ziren, sareetan, sare sozialen bidez egin zen. Eta bereak izan dute, erderaz ere izan behar dela, bestela, Tuterako euskaraz ez dakiten euskaltzaleak, potentzialki euskaltzaleak izan aldiena, ez direla joango. Eta mezu horiek izan behar direla erderaz ere bai. Hitz egin beharko dela hango tabernariekin eta
euskararengandik oso urrun daudenak, jaian bertan ikusi izan gero, ez dago tuteran momentu honetan, lehen herrikoa zegoen, herrikoa itxi zen taberna euskaldun bat, elkarte bat badago, baina ez dago taberna bat, ez dakit, euskararekin, euskalduntasunarekin lotzen dena, 40.000 pertsonako herri bada, ez dago hori, eta esate zuten, eske beste tabernarekin egin beharko da lan, aber honetan parte hartu nahi duten, publizitate bezala, ez dakiz zer, bestia, nahiz eta erderaz izan, nahiz eta geroan ipiniko duten musika guztiz espainola edatzerrikoa izan, eta bar. Eta inkluso, egon zabera, eske igual kontzertua, aurten izan dira, oso musika talde euskaldunak. Egia bat eta failakoa roten, eta horrek zonaldean badukate eragina eta baina besteak iputxak ziren. Eta han plantatzen zena, eske igual izan behar talde espainol bat. Egon behar da euskalduna, baina talde espainol bat egarri behar dugu, erderaz egiten duena, baina gure balioekiko edo gure euskararekiko jarrera zabala izan alduena, baina beste oso jende desberdina tuterakoa ekarriko duena. Eta hau dena dira oraindik ideiak eta informalki hitz egin dugunak, eta baina nahi dut esan, asko konpleju gutxiago dagoela olako gauzetaz hitz egiteko nik uste dut zonalde horretako, ez dakit, bintzat nik ezagutu dana antolaketa honetan. Eta horre ziren apur bat ideak, galdera horreri, zelan kultur zaletu, zelan euskal zaletu zonalde hori, galdera hauek zonalde horretara eraman da. Eta kultur sormenaren transmisioa nola egin, ideia horrek identifikatu ditut, guk egiten ditugun horrekin. Eta gero ja bukatzeko, eta beste galdera bat ere bazegoen, apur bat referentzia egiten zuena, jardun lan honetan, ez dakit, hemen gauden hori, edo ez dakit, elkarlan horretan parte hartu alduen jendeari, eta hau da, zer egin genezak elkarrekin euskal kulturgintzaren ekosistema osatzen dugun Euskal Herri osoko eragileok. Orduan horrei begira eta jaganea apur bat izteko beste bi ideia. Bat da iritzi bat, edo konstatazio bat, eta beste da igual da gehiago da sugerentzi bat, edo ez dakit, hasta igual gonbidapen bezala ulertu aldana. Lehenengoarekin azteko, hori, zer egin alda olako Euskal Herri mailako ikuspegitik ara begira. Eta nik zer egin alda baino gehiago, honekin lotuko nuke zer egingo da epe laburrean. Eta impresioa daukagu gutxi egingo dela. Gu motibatuta gona gara tope, baina ez dago. Gai zerrendetan oso azpian gaude. Zonalde hori oso behan dago. Eta epe laburrean ez da aldatuko. Nahiz eta gerraldiak ez dakiz zer egin hori epe laburrean ez da aldatuko. Orduan, gauza gutxi egingo da, lehentasuna beste batzu dira. Azkenean, hitz egiten badugu, zonalde horretan zer egingo dugu kultura eragileok hori, transmisioan eragiteko eta hitz egiten ari gara, imaginatzen dut, edo behintzat parte baten behintzat hitz egiten ari gara, zenbat liburu irakurri edo saltzen den, zenbat sarre kontzertuan tolatzen den, edo zenbat sarrea saltzen diren, zenbat ez dakizelako mintegi, jardunaldi, formazio akademiko kizar sortu alden, eta bar. Eta horretan ez daukaz ere egin zonalde horrek. Gipuzkoako eskualde baten, asko sarrerak gehiago salduko da, asko liburu gehiago salduko da, eta nahi ez, eragile gehiago pentsatuko dute horretara begira, eta ez zonalde periferiko horreri begira. Hori alde batetik. Eta hori, ez dakit, da gure iritzia edo konstatazio bat, baina beste alde batetik, apur bat horrekin lotuta, baina ez dakit, zentzu eraikitzaileago baten eta gonbida bezala, sugerentzi bezala, ondo ongo zan, eta lehen aipatutako elementuak horren adibide bat izan daiteke, nahiz eta oraindik ez egonez egituratuta, ez oso hausnarketa antolatu baten emaitza izan. Aipatutako ideia horretan hausnarketan sakontzea ona izango litzateke. Ona izango litzateke zalantza gabe bertarako, ze bertarako hori estrategia bat egiten joateko elementu oso importanteak ateralko ziren beste ikuspegi kualifikatu batzuetatik, eta orduan horretan pentsatzen ipintzea oso ona izango litzateke zonalde horretarako, hori pentsatzeko lako agenda honekin beste 10 urtean jarraitu behar da, beste 5 urtean
lehentasuna beste alde batetik doa, ez dakit, komunikatiboki zeintzu dira behar, bueno, horre, segurazki ezagutza handia bai badagoela beste Euskal Herriko beste eremu eta beste eragileetan, eta tarte bat hori eskaintzea oso importante izango zen. Bertarako. Eta baina gero beste alde batetik bai nik uste dut bere txikitasunean ona izango litzatekela orokorrean egiten den galdera horretarako, transmisioa nola egin behar den, esperimentaziorako eta gauza berriak probatzeko eta beste eskema batzuekin gauzak egiteko baldintza hobea daudelako, lehen esan dudan bezala nik uste dut, han lekeition baino. Lekeition igual behar zena beste batzu dira, baina egiteko gainera azken aldian euskalgintzan eta sortu diren hausnarketak hori euskera beste elementu batzuekin batera formulatu beharko litzatekela, zentrora ekarri, periferia zentrora ekarri, periferia ulertuta geografikoa baino gehiago sektoreak eta bar, eta ikuspegi feministatik egin diren hausnarketak eta bar. Hori dena praktikatzeko, segurazki baldintza hobea daude, han kualitatiboki beste zonalde batzutan baino. Eta horrexekin bukatzea gustatuko litzaiake. Gainera, planteatudan bezala jardunaldiak, mintza sugerentzi bezala hori egin da, ondo zala ana proba batzuk, hemengo ikuspegitik ana proba batzuk egitea. Eta horixe. Eskerrik asko, Peru. Oain zuen txanda da, irekiko tarte bat, zakite galderaren bat, edo zuen gogoetaren bat, konpartitu nahi barin baduzue. Iratik dauka mikrofonoa, beraz, eskatu irati. Estela bezala. Bueno, nik galdera bat dakar, eta igual hasieran azalpena, kontestualizatu dezunean proiektua edo, esan dezu topaketa batzuk aurre ikuste dituzuela, ikasturte honetan egitea. Antolaketa guzti honetan, zein da antolatzaia? Sujetua edo zein da? Aizate, zema laguna izeate, nola antolatzen zeate, eta jakin nahiko nuke ere, hemen aipatu duzun zonalde guzti honetako herriak saretzea bilatzen du topaketa horrek, baina hau antolatzerakoan, ja batzuk sufratze saretuta egongo diela, edo implikazioa ere desberdina izango dela. Bai, hori apur bat gure tripak dira gehiago, baina importantea dira. Bueno, esan bezala, pare bat urteko rekorridua ari gara hitz egiten, Bueno, importanteena hor daukaguna, hor dago lantalde bat, bai, berrez. Hor dago lantalde bat, orain dela 3 urtetik edo hilero elkartzen garena Tafallan, eta hor bai daude batuterako jende bat, Tafallakoa, 7-8 laguneko, gaina oso gonkorra izan da, onda aldaketaren bat, baina bai, bertako euskaltzaleen hori talde bat. Eta hausnarketa guzti hauek eta apur bat honen zuzendaritza edo dinamizazioa hortik egiten da. Hor dagoena da, jende hori, zonaldeko jende hori voluntarioa dira, baina egia da, Errigoratik langile bat horretara dagoela. Bai, Errigorako lantaldean bat horretara dago. Eta evidentemente horrek egiten du lan asko, eta horren pertsona horren gainetik pasatzen dira, hemen aipatzu diren harreman asko, zerekin asko, eta bar. Eta adibidez, ideia bat egiten, agenda nola egiten den, eta bar, oso pertsona horren lanari lotuta dago, hori argi dago. Zan guzta espontaneo eta berez lotzen den eta dena voluntarismoz egiten den zerbait. Orduan, harremanak eta
kilometro asko egiten dira, eta jendea, egia leku batzutan badago eskualde ohitura ere, eta eskualde bezala ere funtzionatzen da, eta orduan elkartzen da, eta hitz egiten da, eta bar. Eta dagoena da, gero, bertako jendeari begira, edo saretze horreri begira dagoena da, oso konpromiso maila oso desberdina. Osea, batzuk oso beraien ekimenari lotuta daude eta horre gelditzen dira, beste batzuk hori edo lantalde horretan daude, edo lantalde horretako jendearekin harremana daukate. Bada jendea bebai, hor daude 4 euskaltegi eta 7 ikastola edo. Hango langileak, edo hango ikastolako zuzendariak, edo jende horrekin ere badago harremana eta horrek ere igual badaukate gauzak antolatzeko baldintza profesionalak behintzat, gauzak antolatzeko orduan eta bar. Eta danetik dago, eta gero beste batzu dira, herriko Kastejoneko euskaltzale bat, badago noizbenka elkartzen den euskara talde bat, eta han egiten dute, eta orduan hori, realidadea oso anitza da. Eta topaketei lotuta, horri apur bat erantzun nahi zaio, sortu da beste lantalde bat zonaldeko jendearekin, beste lagun edo, Tafallako bat, Azkoiengo bat, eta, zonaldeko esaten dudanean, hori da, Garesti bera, baina egia bai badagoela jende bat, igual Iruñakoa dena, baina lotura handia daukana zonarekin, eta igual euskaltzale euskalgintzako mugimenduetan Iruñan lan egiten duena, eta holako jende bat ere badago, parte hartzen duena, ezberdintzen da, lantalde horretan badaude pare bat, eta hor sortu da beste lantalde bat, eta helburua dena atorren udazkenerako topaketa hori antolatzea, horretarako bakarrik antolatu da hori. Eta, oraindik formulatzen ari dira, helburua zehazki zein izango den, helburu orokorra da jende elkartzea, 60 bat herri edo badira, denetatik norbait edo norbaitzuk elkartzea, eta elkar ezagutzea, hori da helburu bat. Eta gero bigarrena da, hortik pasatzea, eremu edo kolektibidade sentimentu bat sortzen hastera, baina batez ere aurrera begira. Estrategia, hemen zer da importantea, zer behar dugu. Behar dugu komunikatibok ez daki zer, etorkinen mundua lehentasuna izan behar da. Orain datorren urtea segurazki goizegi izango dalako eztabaida bat behintzat oso modu integralean planteatzeko, baina horretara pausoak emoteko hori bai izango da behintzat. Baina abia puntua dela elkartzea, elkar ezagutzea, elkar maitatzea edo mimatzea eta gustora egotea eta gero ikusiko da zer ematen duen. Eta, hori ere hori hasi berri dago eta ikusiko da, baina bai, horretarako bakarrik badago taldetxoa. Eskerrik asko, jarraituko esan dezu voluntariotza dagoela guzti honen oinarrian, ikuste herri honetan proiektu gehienetan dagoen oinarri sendoena hori dela. Esan dezu ere lehen gazte asko ikusi dituzula, igual zure begiradategia, egin ez du konparaketa bat Lekeitio eta han ikusten nahi zen horretan, voluntariotza hori desberdina da, euskaltegiko langiletik hasi, eragiletza hori edo agitadore lana edo animatzaile lan hori egiten desberdina da. Gero beste galderatek nahi nizune bai. Eta da, hau proiektu honetan instituzioen aldetik udalek eta ze jarrera duten, baina gero Nafar gobernuarekin ez dakit harremanik eduki dezuen, horren ere bai, dakit implikazioak. Ez, bigarrena simpleagoa da. Udal batzuekin bai badago harremana, badaude gainera agurpazio independenteak ez da abertzaleak ere direnak, eta zonalde batez erdi, zonalde erdian, eta fallan Bildu daukal Kataitza, Lizarran ere bai, esan nahi etzan. Baina, udalekin eta egia esan da, lankidetza batez ere da agendari lotuta, ekimen konkretu batzuei lotuta, eta, zonalde kasuan kasu dagoen behar izan den arabera, ez da egin, segurazki urrengo urtean gehiago, eskalitzen degiarekin eta bai, erakundetatik etorri den zerbait izan da, beste 3-4 herritan zerbait egitea, eta bar.
Nafarroako gobernuarekin ez, Euskara Bidearekin bai izan dugu lan harremanen bat. Egia da, hasi genuenen orain dela pare bat urte edo nahi genuela jakin diru kontutan laguntzeko ze margen izango daukan Euskara Bideak, argi eta garbi, horretarako hasi genuen harremana. Logika delako, lehen igual aipatu duanean, igual aurre aipatzen da, ona da. Errigoran kanpainetatik diru bat sortuko da, baina diru hori biderkatu behar da, derrigor. Ze bestela mugatua da, eta bai denboran, eta bai momentuetan behar den diru kopuruetan. Eta hori biderkatzeko modutako bat, bai bada erakundeena. Hor kokatzen ditugu diru laguntzak eta erakundeekin harremana momentu honetan bintzat. Baina egin genuen bilera eta hori, eta bueno, egida jarrerak eta ondo, justo teknikariekin izan genuen harremanean, ondo. Baina, bueno, oso filtro estua da, diru gutxirako eta orduan, lehenengo urtean zerbait egin genuen, baina adibidez datorren urteko agendan ez du zertan parte hartzen. Parte hartzen dute euskara planen finantziazioan, hori egia da. Hor badago diru poltza bat, lan mundua euskaratzeko, eta apenas erabiltzen da. Eta guri hauego bat orkigu, egia esan da. Ez bestela alegin askatu behar zaila ekoizleei eta horraziko ziren zailtasunak. Eta hori, erakundekiko eta hori. Eta gero, hori, ze jende eta zelako volontariotza dagoen edo ez dakit. Hau bai dela totalmente subjetiboa, bai. Bai, totalmente desberdina da, adibidez nire belaunaldiarekin konparatuta hori egia da. Baina, bueno, hori lekeition ere, bai, gorein 20 urtea jendea parte hartzen duena herri mugimenduan edo nik ezagutu nuena, beste hau da, hori normala da. Baina, alde batetik oso anitza da, han badagoena da, igual ikastolei eta ekari lotuta, bai badago oraindik lehengo gure garaiko voluntariotza handino badago, badaude beti hor egon dira irakasleak, gauzak egiten, eta ez da zer eta horrek ere hor daude, eta ganea gaitasun handia daukan jendea da, ez da igual batzutan nekatuta eta egon eta bar, hori badago. Eta gero dagoena da, horixe, guraso batzu, guraso bezala hurbildu direna ona, eta heldu direna eta parte hartzen dute, eta hori da beraien ezagutza, eta intentzioa eta bai, baina, bueno, oso lotuta orain arte bizi izan dutenak. Baina, bai badagoena da, horretan jarraitzeko gogoa, beste gauza bat da gaitasuna egongo den, jarduera iraunkorrak nekatzen dabe. Baina, pentsatzen dengoen gainera adibide bezala botatzea, da jake galtu duzun botako, idea bat egiteko hori voluntariotza zelakoa den, eta gero ez daukaz ikusirik, badago jende bat oso beretik ezagutzen duen, adibidez ekoizleak. Ekoizleak guk bai konsideratzen ditugu honetan parte hartzen dutela voluntario bezala. Beraiek ez dute. Baina oso lotuta dago beraien aktibitate profesionalarekin eta, bueno, segurazki beraiek horren kajatzen dute. Baina, bueno, ekoizle bat joatea Iruñara, ostegun arratzalde baten bilera batera eta ez dakit zer, igual zerbait profesionala da, baina badauka voluntariotzatik ere bai. Eta ideia bat egiteko, ekoizleetan badago bat, hasieratik konpromiso handiena daukana, semeak ikastola joan ziren, Lizarra da, herri txiki bateko adirata bat, eta lehenengoak izan ziren euskara planak egiten, eta ez dakit zer, eta oso aurreratuta daude. Semetako bat hasi da orain lanean, euskara gaina desente rekuperatu du, eta bar. Eta orain, beraren bidez etorri zen, Karronizkoa dira, agenda hau egin zen, gaina bigarren urtean, ez lehenengo urtean, beraiek egin zuten taldetxo bat bere inguruan, akordatu euskaltzalea diena, eta zerbait antolatzeko bilera bat, bere bidez etorri zen bilera hori. Eta ekitaldi bat antolatu genuenan lehengo gunean ere dena batera etorri ziren, tuteran egon ziren auzolanean parte hartzen eta bar. Eta nire horren bidez etorri da hori. Baina idea bat egiteko zelan diren gauza hauek. Orain eskatu ziren gaur justo da Euskaraldiko aurkezpena Iruñan.
Eta esan zuten, ekoizle bat ondo gongo zala ez dakiz zer, eta, bueno, guzan pasatu genien harremana, eta honen gana jo zuten. Gainera ezke euskeraz badaki, da orduan oso gutxi da euskeraz hitzein aldutena. Eta beraiek esan dute, berai interesatzea zaiela horregotea, eta jango direla eta bat, baina zuek ideia bat egiteko. Gero, hori izan da gero guri galdetu zigute. Euskaraldia zer da? Zan, dira, guretzako voluntaria dira, honetan daude, Euskalgintzako proiektu baten parte bezala sentitzen ditugu, baina Euskaldia zer da nire dakit. Igual gero azalduta, netzan, bale, baina netzan. Hori da, hor jokatu behar da. Eskerrik asko. Bueno, ez dakite zuen arteko galderaren bat, lehen esan dizuegu, Unaik ezin izan duela etorri, azkenean, azken momentuko kontuangatik, baina Unaik taldeko kidea da, eta bera ibili da jantzari dokumentalan prozesu guztia gidatzen eta egiten, eta sortu dute, itzaliat eta eropizteaz. Saiatuko naiz keinu bat egiten proiektu honi, noski ez naiz bere ordezkoa izango, ez dut hori egingo, baina gustatuko litzake esatea zuei, badaukatela webgune bat, jantzari.eus webgunean, eta hemen badagoela bideo bat proiektuan trailerra edo dokumentalan trailerra dela, eta jarriko dizuet, zuek ere pixka kokatzeko zer dan proiektua, eta, bintzat, keinutxo hau, bideo laburra da, ez? Dokumentalak ordu bete irauten zuen, eta esan genuen, oain, larun bat goizaten dokumentala, igual luzitxo egia gelitzu zela jartzeko. Beraz, ezakita arkaitz jarriko, ez emango diotola? Horretako zara esentzian derigorrez dantza izan zara, kasi. Izorretan dantzari izetie ohore bat dala, niretzako. Ez dakit enoi esaten odolien dekogun gauza bat dala, ez? Importantie, jantzie. Plazerre urtetie, Horretan, neskak dantzan, plazan ikustiena egokitzen prozesu bat izen da. Uremil berraki jantzan, Bat eman falta zanien, jantzari edosin postutan ikan ureminek. Jantzari plazan behantzan ikabi esan, enzai bekotatenak, ni joaten nintzen, izortetara eta ari zeri begiratu eta gero atxera torretxe horrela egin. Nipe bihot eta nipe antxeiken aben. Normalien beti izen da, neskak egiten zanien zinta dantza eta hori, neskak, eta mutilek dantzari dantza. Gure sasoien, ezkeun dela esperoko dantzari dantzi emakumiek eikie. Ordu ebe izen da, baina nipentzat, etorri behar izen da honien, eta nahiko era naturalien. Eixen da evoluzio bat nik usteot, baina momentu horretan ez ginen guztiz konsiente. Negar eta negar denbora zuen,
Nerbizuek bai egon ziren, zizan oso espeziala. Aurrera pauso bat da izau eta benga, da jarraitu dugu. Parekidetasunaren hasitxo hori ernetan ikusi, ezta? Eta hori fruituak ematen ikustie, hori dela uste dut, emondan pausuetan niretzat behintzat pozgarriena edo handizena, Vale, ez dakite dokumentala ikusgai dagon, baina, saiatuko gara informazio hori eskuratzen, eta, nik uste dut hemen dokumental honetan bildu dutena badela erantzuten diola ere, isurretako esperientzia bat kontatzen dute hemen, oso herrian kokatutako esperientzia bat da, baina uste Euskal Herriko hainbat txokotan ere, hainbat herritan, segurazki identifikatu ditugula, ez? Antzeko egoerak eman direla Euskal Herriko hainbat herritan, eta ez dakit norbaiteko hausnarketa egitera ausartuko den edo, nik bai, bota nahiko nuke, gaztane mutilantzekin, edo, incluso igeldoko, ez, bari donostikoa nahi, duen igeldon bertan ere bai, betiko plaza dantza edo jaietako hasiera, jaiak irekitzen dituen dantza plaza horretan ere bai, nola emakumeak sartzen jundiren, eta badagoela norbait jantzarik bada tradizioa eta parekidetasuna bildu dituzte, eta badagoela hor belaunaldi berriek ez tradizioa nola ulertzen duten, eta ez dakit tradizio horri, ez dut esango traizio, baina bai ez dakit ausardia puntu bat daukatela, eta eduki dutela ez, plazara salto egiteko. Eta, ikusi, hor pixkat antzematen da, ze emozio, ze presio ere bai, eta ze estuasun bizitzen den horrelako egoeretan, ez delako bakarrik dantza soia, haizik eta esposizio aldetikan, badakizulako barruan arau bat, edo establezituta zegoen arau bat hausten ari zerela, eta hoxe orduan, hoxe nik nire gogoetatxoa konpartitu nahi nun zuekin. Ez dakite zuetako norbaitek, igual hemen badago norbait kasu hau ezagutzen duena, eta partekatu nahi duna. Edo bere herriko esperientzian bat, bai, esan dut. Kaixo, egunon, ez dut ezagutzen, zan bada gogoeta bat, esan duzu pizten digun honek beste gogoetarik. Niri dantza, euskal dantzaren bilakaera honek, edo momentu hontako egoera honek, iruditzen zai simbolikoki euskal kulturan gertatzen den egoera bat nahiko ondo islatzen duela, ez? Dantza emakumez jositako kultur praktika bada, agian beste eremu batzuetan ez, baina ikusten dugu kultur praktika horiek badituztela plaza privilegiatu batzuk, balioespen bat dutenak, eta beste batzuk ez dutena hainbesteko balioespenik, ez? Eta hemen ikusten da, dokumentalean eta edo bintzate zatitxontan, eta egin diren bestelako bilakaeretan eta bestelako lanketa horietan, badagoela nolabait, jada ari diren emakume guzti horiek, beste esparru, esan dezagun, prestigio handiagokoak edo balio handiagokoak duten beste espazio horiek hartzen. Eta iruditzen zait oso ondo irudikatzen duela hori honek. Egun hauetan ikusi dugu lau jardunaldi saio hauetan emakumez beteta egon dela entzulen lekua, ez? Eta, pixkat hortik ere bada kultur transmisioaren eta kultur lan hortan emakumez beteta egon da historikoki, ez da, badago momentu honetan ere, baina gero, espazio publikoan hitz hartzen, balioespen berezia duten lekuetan nortzuk dauden, hor portzentajeak aldatu egiten dira. Badaude, baina portzentajeak aldatzen dira. Eta iruditzen zait, egin den ariketa dantzan, simbolikoki oso interesgarria dela ikusteko nola, ez dela bakarrik espazio publikoan egotea, ez bada
espazio publiko horien jokotaula aldatzea, balio motak eta ere aldatzeko. Eta, bueno, pixkat, hortik eskertzea egiten ari diren lan hori. Eta hori iratxe, adibidez, transmisioa zari geralako, justo jardunaldi hauetan, eta transmisore lana, gehienetan emakumeek jokatu duten papela transmisioan izan da, kontua zer transmititu duten, eta nolabait iraunarazi dute edo transmititu dutena aldatzen ari dela, hori ere esan liteke, igual sujetua bada emakume jarraitzen dugu transmisoren nagusi izaten eta ez da kasualidadea publikoan edo irakaskuntzan eta hainbat lekutan emakumeen parte hartzea, baina igual zer transmititu ere hor badago igual klik bat, ez? Bai, ezagian hori politizatzen ikasten ari gara eta horre ere, espazio aldaketak edo egitura aldaketak eskatzen ari gara neurri batean. Baina egia da ezen, pixkat egun hauetan egitaragoa begiratzen ari nintzela, hitzlarien artean, ikusten bali badugu, hitzlarien artean nahiko parekide egon da, baina esparruak aldatzen dira. Hitza hartu duten emakume gehienek dira hezkuntzari loturiko gazte aurre eta eremu batzuekiko, kenduta, egon dira esagozpenak, Astra eta bar, eta esan dezagun beste proiektu sozialago batzuetan edo gizarte mugimenduei loturikoetan hartzen da hitza. Orduan, iruditzen zait, bai ikasi duguna guzti hau orain plazara hemen hitz egitea, eta hori pixka bat gogoetagai bihurtzea. Eta hori ja bada urrats bat. Aspaldiagian gauza horiek gertatuko ziren, baina ez genuke ere gure hitz kolektibo ere bilakatuko hori, eta iruditzen zait beste momentu batean gaudela, eta hori ona da aldaketak irudikatzen dituztelako. Eta hemen aldaketa praktiko bada dantzan egiten ari direnak, baina laguntzen diguna guri ulertzea ze aldaketa mota behar ditugun ere espazioak aldatzeko ere, eta logikak aldatzeko. Hortaz ere aritu zen lesakan Oier Araulaza, uste dut. Bale, ez dut jarraituko zean, zere. Atxeen aldian ondoren, jardunaldiekin jarraituko dugu, eta horretarako, inguruan sartu aurretik, Unaik bidali digu mezu bat, esanez, lehen ikusi dugun jantzari dokumentalaren trailerra, eta osorik ikusi nahiko bazenute, filminen dagoela ikusgai, eta, hori, jakiteko zuen non ikusi ezakezuen. Esan dakoa, jardunaldi honetako lehenengo mainguruari helduko diogu, gazteak eta kulturgintzaren transmisioa, belaunaldi artekotasuna jarri genion izenburua. Eta hemen nirekin mailan daudenak aurkeztu aurretik, pixkan nundik edo enfokatu dugun aipatuko dizuet, bai? Faktorian egin genuen jardunaldian, Mikel Aion idazleak, mai ingurau planteatu zuen Bahamatako triangeluaren ipuin bat bezala, eta ideia lapurtuko diot. Eta guk ere pixkat kokatuko dugu, transmisioa erdigunean jirabiraka duen triangelu baten moduan, bai? Triangelu horren ertzak, hiru ertzak, euskera, kultura eta gazteak izango lirateke, eta esan bezala erdian, hor, ez aurrera ez atzera dabilen transmisioa, bai? Orduan, gai hauetaz hitz egiteko, gaur hemen nirekin mailan dauzkat Euskal Herria Zuzenean Festivaleko antolakuntzako kideak, maiaren beste puntan Irati Fernandez Arbelaitz eta Julen Oiarburu Sabaino, eta hemen nire ondoan Leire Amenabar Larrañaga daukat. Bera, ahots baten sormen egonaldia eta ahostegunak egitasmoko kidea izango litzateke. Ezer baino lehen, mila esker, hiruoi, gaurkoan gure gonbitea onartzeagatik. Eta, esan beharrik ez dago, nik gaur hemen beraiei planteatuko izkiedan galdera hauek, ez daukatela erantzunik. Erantzunak izango bagenitu, ez ginen hemen egongo. Orduan, beraiei ere ez diegula eskatu erantzun bat, baizik eta, beraiek egiten duten praktika horretatik, beraien egitasmo horretatik,
ateratako ondorio edo hausnarketak pixkat mai gainean jartzeko saiakera bat izango dela, bai? Orduan hasteko, bakoitzari eskatuko nizueke pixkat zuen egitasmoa azaltzeko, horretarako 10 minutu izango dituzue, eta nahi badezue, EHZ-takoak az zaitezkete, bai? Mila esker. Beraz, proposamena jaso genuenan pixkat ez harrituta, baina egia da guk ez dugula landu gai hori, ez dugu transmisioaren gaia bereziki lantzen, guk antolatzen dugu Euskal Herria zuzenean, eta ez dugu hausnartu, edo ez genuen hausnartu bintzat itzaldi proposamena hau izan arte, horren inguruan, nola transmititzen dugu kultura, zein da lotura, egia esan ez genuen irakurketarik horren inguruan. Ordan ez dakigu bere gaur gai azkanpo izango garen batzuetan edo ez, edo EHZ-aren berezko helburua ez baita gaztei kultura transmititzea berezola. Baina ikusiko dugu, hausnarketa batzuk izan ditugula horren inguruan. Pixkat kokatzeko EHZ festivala, ezagutzen ez duzuen ontzat, 86an sortu zen, musika festival bat da, baina ez bakarrik musikarena, Arrosan izan zen lehen edizioa Baxena Nafarroan, ondotik Idauzemendi, Eleta eta Irisarritik pasatu da, 2019tik Irisarrin kokatu da festivala. Ipar Euskal Herriko festivalik zaharrena da, eta beti egokitzen doa urtero garai berriei. Helburuetako bat Ipar Euskal Herriko herri eta gazte mugimendua indartzea, Euskararen hizkuntza, nortasuna eta kultura defendatzea, eta laguntzailegoan oinarritzen den festivala da. Beraz, horrek permititzen du ere jatorri eta eremu ezberdinetako gazteak elkartopatzea proiektu baten inguruan. Eta hori aurten bete ditugu 25 urte. Uztailean egin genuen festivala, lortu dugu pandemiaren ondotik edo pandemian betean ere festivala antolatzea. Eta arrakasta handia izan da guretzat aurtengoa, 9.000 parte hartzaile, 600 laguntzaile lanean, eta 30 kontzertu baino gehiago. Beraz, pixkat iratik erranduen bezala, guk EHZ eta gazteak lehen lehuan dira, EHZ-aren proiektuan, eta musika festival bat baino hartako ikusten dugu EHZ eta, jana baitu, kultur espresioa initzak plazarat eramaiten dugu, batez ere Euskaraz, Euskara gure oinarria baita EHZ-etan, eta hor, geratuko, gero ikusiko zehaztuko duguna, behilan, transmisioa, gazteen gan egiten dugun transmisioa, bi hartatzetan pixkat banatu dugu, lehena da kulturgintza, baitu militantzia kulturan, beraz, EHZ da belaunaldi transmititzen den proiektu bat, festival bat, gu hartu ginuen gure taldeak dura 3 urte hartu zuen antolakuntzaren ardura, baina hori ere berriz guk ere badugu transmisio lan bat horrengo belaunaldien dako, eta bestea da transmisioa, euskal kulturaren transmisioa, jare baitu EHZ ulertzen dugu, pixkat ate irikitze bat bezala gure euskal mundura edo euskal komunitatera, iparaldean jendea hainitz, edo ez bada gehiengoa behortik kanpo baita. Beraz, pixkat transmisioa gaztei lotuta, bi ardatz horietan oinarritzen da EHZ-etan. Kaixo, nik azalduko zuet Mintzola Euskolantegiak eta Bertzozale Elkarteak antolatzen ditu esan ahoztegunak eta ahotz baten sormen egonaldi. Ahotz baten sormen egonaldi gazaziko naz, ahotz baten sormen egonaldi 15-22 urte bitarteko gaztei begira eskaintzen den sormen egonaldi bat da, Gabonen egunen bueltan egiten dana, normalian abenduen 26-tik 30 bitarteko egunetan egiten da, eta bertan parte hartzen duten gaztiak dire euskarazko ahozko kultura adierazpenetan ibiltzen direnak. Bai antzerkigintzan, bai literaturan, bai bertsolaritzan eta baita kantagintzan ere. Pixkat egonaldia irudikatzeko edo, dinamika
hezitzaile talde batek eta gonbidatuek edo esandako lau adierazpenetan dabiltzan artistek osatzen dute. Normalian edo oinartian behintzat lau egunetako egonaldien egun bakoitzean disiplina bat landu izan da, baina egia da aurreko urteetako balorazioen ondoren erabaki dela disiplinartekotasune lantzea, eta hori da aurtengo edizioan praktikara eraman nahi duguna. Egunaren dinamikak edo ulertzeko, normalian goizeko partean hezitzaile taldia eta gazteak egoten gara, eta arratzaldean etortzen da lau disiplina hauetako artista bat edo gonbidatu bat esaten dioguna guk, eta gonbidatuarekin berarekin pasatzen dugu arratzaldea, elkarrizketatu egiten dugu, baita be gaztiak eurak euren sormen lanak elkarbanatzeko aukeria egoten da, eta afalosteko gune horretan edo momentu horretan gaubela deitzen dutzeguna, gonbidatuak bere espektakuloan formatu txiki bat eskaintzen dio taldeari. Eta, esan behar da, potentzialidade handi dauela parte hartzaile horietan, uste dugulako etorkizuneko idazle, kantari, bertsolari eta antzesleak datozela talde horretan, eta badala espazio bat euren sormen lanak banaka edo taldean konpartitzeko. Eta gero sortu zen agostegunak egitasmoa, da sormen egonaldien egitasmo txikiago bat, unibertsitate eremura ekarrita, 18-22 urte bitarteko gazteentzako egitasmo bada, izenak esaten duen bezala ostegunetan egiten da, arratzaldetan, Euskaltzaindiak Donostian duen egoitzan, eta da, pixkat esplikeotzuetena sormen egonaldien egitasmoan, baino arratzalde batera murriztuta, gonbidatuak ekartzen dira, dinamika diferenteak egiten dira gonbidatuekin, eta azkeneko ostegun bat gehitzen da, gonbidatu hauen arteko mahai inguru bat edo eztabaida saio bat egiteko, eta holan borobiltzen da egitasmo hori. Oso ondo, eskerrik asko. Gazteak lehen lerroan edo protagonista dituzten bi egitasmo, eta eskatuko nizuekena da, igual, bazuen esperientziatik, gai honen inguruan, bazuen praktikak eman dizkizuen 2-3 ikasgai garrantzitsuenak edo nagusienak aipatzeko. Guren kasuan, transmisioa zauzun hartzean, hartu gara transmisioa ez dela beti vertikala, ez dela beti helduak gazteari transmititzea. Gure kasuan horizontala da egiten den transmisioa. EHZ-etan aktoreak gazteak dira, bai ikus daiteke 22-25 urteko gazteek transmititzen dutela 16-18 urteko gaztei. Ordan hori transmititzen dutena gainera ez dela euskal kultura berez. Ez garari elkarri euskal kultura transmititzen, ari gara kulturgintzaren gakoak transmititzen. Kulturgintza ulertuz militantzia kultura mantentzeko eta kultur ekitaldiak antolatzeko. EHZ eta formakuntza bada ere, 22-25 urteko gazte horiek ikasi dute, pixka bat zarragoen engantik ikasi dute, festival bat antolatzen, eta horrek dituen gakoak, eta horiek erakusten diote hurrengoi. Eta hurrengoiek hartuko dituzte segurenik lehen ardurak, lehen aldiz, lehen txandak, lehen antolakuntza ardurak EHZ batean. Gero hori oso aberasgarria da, gero gazte horiek haien herrira itzultzen direnean, ekintzaile bilakatuko dira ere haien herrian. Orduan esango nuke EHZ bai dela militatzeko gogoa edo kulturgintza sustatzeko gogoa transmititzen den ekitaldi bat, eta formakuntza gune bat ere gazte horientzat.
Hor, azken, erran duzun, aipatu duzun azken puntuari zerbait gehituko dut. Oartzen gira, EHZ-ak sortu zenetik, ukan duela kriston eragina pixkat Iparraldeko, Ipar Euskal Herriko ekimen kulturaletan, nahi baitu programazio mailan batez ere, herrietan, oartzen gira, herrien programazioa ikusten dugulaik, hainitz erzatik inspiratzen dira, herriko bestetan eta dena, eta hori ere garrantzitsua da aipatzea, batez ere gure herrietan batzutan ez dira ez baita evidentea euskal programazio baten egitea herriko bestetan edo beraz EHZ-ak alde horretatik gauzatzik egarri ditu. Gero ustean aipatu dutan bezala, EHZ ikusten dugu ateideki zabal bat bezala. Janai baitu kulturaren bidez, plazeraren bidez, jendea etorgaraztea da gure helburua, etorgaraztea euskal kulturaren inguruan sortzen dugun espazio horretan, espazio horretan. Adibide batzuen emaiteko, gara emaiten dugu lanketa batzu, adibidez abiangira lizeoetara, izan Donibane Garazira, Baionara, Donibane Loitzunera, liceo ez denenak ikastorak edo Seaskako liceoak, beraz horre proiektu aurkezten diegu, haiek ez baitute baita ezpada olako ahemanik euskararekin, beraz olako gauzak antolatzen ditugu urtean zehar EHZ festivala haintzin, piskatzen zibilizatzeko ere horren bidez euskararen inguruan, eta gure helburua baita azkenan erakustea euskararen gibelan badela animaleko aberastasun bat, eta horretako garrantzia handia emaiten dugu euskal kulturan diren adierazpen mota guziak edo plazaratzea EHZ-etan erakustea egiten aldera antzerkia euskaraz, egiten aldera musika euskaraz, dantzatzea aldera euskaraz, egiten aldera ezakitze edo zer gauza euskaraz, eta hori bizki importantea da, berriz ere Ipar Euskal Herrian ez baita beti evidentea jenden dako. Gure kasuen bideo bat ekarriogu, parte hartzaileak eura kontatzen dute eurentzat zer izaten dan sormen egonaldie, hau sormen egonaldiko bideo bat da, Azkoiti Nabarazkan egin genuen edizinokoa, eta eurek esplikiko deure zer dan eurentzat. Egonaldi hau da, bost eguneko egonaldi bat, noin arte egin dugu zestun 3 urtean, gero lehen urtean eldugarren, da hortzen Azkoitin, eta dia, disiplina diferentetako jendea etortzea, antzerkitik, kantagintzatik, bertsolaritzatik eta literaturatik, eta bakutzetik etortzea hortan abiladan pertsona bat, praktikan jartzeko beste teknika batzuk horren egin. Jaso batez ere askatasuna bai sormena lantzeko orokorrean, eta ere bai askatasun hori beste da interdisciplinarioa ez, edoan igual oso eroso ez dauden horretan eroso sentitzeko, eta bizi izan ditugu pila bat, batez ere, lapur bat nire ustez, emozioak askatzeko edo zeineratara aukera bat, barre egiteko lasai, plazara sentitzeko lasai, mina ere min moduan sentitzeko, eta nik uste hori, batez ere, askatasuna bai eman eta jasatzeko lekua da. Nik uste izan dela kriston aukera azken finen disiplina guzti horiek batzeko eta laguntalde bat eta espazio seguru bat sortzeko, sorkuntza lantzeko eta izan da kriston aukera, izan dugulako aukera pixkat probatzeko, ez denetatik elikatzeko eta azkenean zer komuna sortzeko. Eta horren ikuste aberazten gaituela pilo bat. Hasiera baten pixka lotxautan egon dagoela, baina ikusi nuen jende guzti, oso ambiente beroa bezala zeola, mundu guztien oso kariñosa zeola. Eta danak zeukila zehoze, danak zeukien zehoze bestei eskaintzeko eta
dakit, beti zegoen azkenen norbait, beti aportatzen zizula zehaz desberdine eta aberasgarri guretzat, eta kiston artista. Jende guztie da, artista. Jone, pues oso ongi, lehenengo presea izan zen, torri eta denak oso lagunkoia izan, denak, oso gertukoak da hola, eta adibidez, lehenengo egunean pila motibatu nintzen antzerkia egin esplikatzen segun denakin, eta gero ere bai musikakoa, eta adibidez atzo kristokrazia gantzian nintzuten bigarren ikarrizketak graziosoa. Zakit, oso guztia. Iruditu zait esperientzia honen bidez maila pertsonalen eta kolektibon bietan aberastu gara denok. Irudi gabe errepikatuko nuke. Aukera eman dugu profesional ezberdinak ezagutzea zain, gazte jendea Euskal Herrikoa gure artean ezagututa saretzeko. Ni uste dut eskenketan dagoela aukera bat, ze bakoitza norbera etortzen dagoena helburu desberdinakin, eta antzerki, literatura, musika edo bertsolaritza guztien sakoen pertsona ezberdinak hemen elkarrekin partekatu lehizke gabe guztuak, eta baita ez nik pertsonalki, literatura igual ez dut asko izakot informazio asko bertsolaritza, baina hona etorri nahi zenetik guztu hartzen txat eta nik uste dut gauza asko ikazten dela. Literaturan, antzerkian, musikan eta bertsotan zure sormena garatzeko aukera moten dau, bai taldien eta bai bakarka lan politik urteren diemendik. Eta bai Euskal Herri mailako zenbait artista on eta merezi da benak ezagutzeko aukeria. Eta bai, men gauze jente bat, ez dakit, igual gerora jente hori, artista hon hori zengoan jentia, igual amendik urtengo bat, eta jente horrekin dau egun pasetia, benetan, gauza politua da. Nik uste, sormen egonaldiak eskaintzen dagoen importanteena dela leku bat edo eremu bat, ez? Azkenean danok sortu nogolako geure kabuz etxeetan, baina leku bat ikusteko posible dela eta badagoela jendea horretan dabilena. Gero bai eskaintzen da hori, jorrik aipatu duen harreman sare hori, denik ere importante ditzen jatena urtean zehar sortzeko grin hori mantentzeko eta ikusteko benetan aldala. Eta bai eskaintzen da sortzeko nahia ez eta ikustea posible dela eta ikin desunen. Eta produktu polita dut den hemendik eta gero bai jatzen dozu informazio asko sortzailei buruz edo liburu batzuk, komo batzuk egiten dituzu, eta niretako edo antzerkizan batzuk edo abesti batzuk, eta niretako hori oso berazgarria da gero balio da bilako etorkizuna. Ni nabil antzerki talde batin, eta jasen den inmezua sormeneko izen emateko epiaia irikia zela, anieten, eta puntatu duzien, animatuzin batzuk eta geba aizpaita komentatuta, nire iztegez lehien aizka anai arreba komentatuta lortu genuen batzuk animatzen. Asmoa antzeko edo igualak egun jendia elkartu bat arduan. Gure artien dekagu rollo eguna. Eta ulertzen ez dakit igual gitarre bat eta denak elkartzen gara gitarra baten ingurun eta Niretzat behintzat hemen sortu den sare honek ekarri du gerora bertze espazio batzuetan, bertso saio bat egin udalekutan edo mantentzea harreman hori eta ez dakit, jende gehiago izatzea leku diferentetik eta hola ere bai errealitate diferentik izatzea ez azkenin ateitzea zure espazio horretik itxea. Ahal izitea, jakitea adibidez, proiekturen bat badeko zuguruen, ez dakit zer gurot, ez dakit zer idatzi, baina behot laguntza edo beste idaren bat edo miserakit, hau superondo joan zen ilustrauko balitzide hau eta esetan dut ezakin nor badakien hau niri buruz eta beti dekozu buruen naiz eta ez egon nahin presente beti dekozu idea hor bat ematek lagundu balko dutzule gauza serioagoetarako edo lan eta proiektu diferentetara. Jende guztia da, artista.
Bale, bueno, pixkat ja aipatu da transmisioaren ideia tradizional edo historiko horrek, ez, buelta bat edo berformulazio bat eskatzen duela gaur egun, ez, gazteak euskera eta kultura hiruki horri forma eman nahi baldin badiogu. Eta, aurrengo galderak pixkat hortik joango lirateke, ez, nor da edo nork izan beharko luke euskal kultur sorkuntzaren transmisioaren langintzaren sujetuak eta nork hartzaileak, helduak transmisore eta gazteak hartzaile huts formula horrek balio digu, ala bi norantzatako transmisioa hitz egin dezakegu edo transmisio zirkular baten moduko zerbait eraiki behar dugu. Aipatu bezala, gure kasuan EHZ-etan gazteak dira bai hartzaile eta bai subjektu ere, batez ere. Publikoan denetarik bada, baina batez ere da gazte festival bat, bai antolakuntzan eta bai publiko aldetik. Eta orokortuko genuke ere, Ipar Euskal Herrian kultur transmisioa eta bai kultur sorkuntza oso gaztei loturikoa dela. Badira berezitasun horiek libertimenduak, maskaradak, kabalkadak, baina baita dantza taldeak eta beste kultura antolatzaileak. Hoi bira motore batez ere euskal kulturan eta gazteak dira. Beraz, gure kasuan subjektua hori litzateke. Bai, bigarrenik, bestalde, kultura mediazioa egiten da publikoarekiko, jende baitu kultura biziz transmititzen da, eta hori guretako biziki garrantzitsua da, ostian erran dugun bezala. Eta ere, erakunde publikoen lana eta elkarten arteko lana, nola erran, ez da, biskata aurreratzen izor hori da idea nagusia, gu gira piskat bitartekari lana egiten du EHZ-eta, euskal kulturatik urrun den gazten artean eta euskal kulturaren artean. Hori da piskat idea nagusia ere. Gure proiektuetan uste dugu hezitzailea bera badala kultur transmisorea. Iratxe Erretolasari irakurri genion, zeharka kultura eredu bat transmititzen duela hezitzaileak eta gu ere ados gaude. Eta egin berean, gonbidatua noski dela kultur transmisorea eta parte hartzaileak ere bai gure espazioetan eta baita egunerokotasunean, euren espazioetan ere badabiltzalako eta mugimendu horretan eragiten dutelako euren inguruetan. Eta transmisio era tradizionala planteatu edo ez dakigu oso ondo zer egiten dion horrek erreferentzia, baina guk pentsatzen duguna da edo behintzat praktikan jartzen saiatzen gara norbere jakintzatik abiatutako transmisio bat emate aurrera, bai hezitzaile bezala eta bai parte hartzaile edo espazio horretan gauden edo nor bezala. Askotan pentsatu leike espazio horretan artista handi batzu datoz, jente gaztia da eta botere harremanak eman daitezkela, baina badauka jente bakoitzak bere protagonismoa egunean zehar eta saiatzen gara horiek zaintzen. Eta ekarri nahi genuen adibide bat, 2018ko edizioan, hau bixan egin genuen, Elgoibarren, eta etorri zen Daniel Sarriugarte, literaturako disiplina lantzera edo, eta gaueko tarte horretan Daniele bere karpeta erakutsi zeuen etorkizuneko novela batena. Nola hasi zen, ze ideia zeuzkan, nondik zetozen ideia horrek, eta iruditzen jaku badala espazio bat zintzoa benetakotasun eskaintzen duena, eta iruditzen jate Danielen adibide hori badala, erakusten dutzu ez zelan egiten duten lan, etorkizuneko jentzat lagungarri izango zalakoan, eta
eta guk holan planteatzen dugu transmisioa edo. Bueno, asko gustatu zait biziz transmititzen da, ez? Praktikatik edo egiten dugun horretatik. Ze egia da askotan igual gazteentzako euskerazko kultur sorkuntzaren transmisioa, ez, diseinatzen dela bulegoetan eta gero, ez, eman nahi izaten dela praktikara. Eta hurrengo galdera pixkatortik izango litzateke, ez? Askotan, erakunde publikoek egiten dute lan bat, beraien aldetik, elkarteek edo herrigintzan edo ez, igual kaleetik edo lokatzatik gertuago dauden elkarteek beste alde batetik, gero daukagu hizkuntza formala, hizkuntza formalak gauza batzuk egiten ditu bere aldetik eta hizkuntza ez formalak beste batzuk agian beste norabide batean, eta guk uste dugu ez, erakunde izaera ezberdinen arteko erakundeen elkarlanetik etor daitekeela ez, igual, transmisioaren gako hau. Baina, klaro, horretadako aldugu elkargunerik, aldugu izaera ezberdineko erakundeok partekatzen ditugun egitasmurik, pixkat horren inguruan aldetu nahi duzuen. Bai, beraz, gure kasuan, Ipar Euskal Herrian, kultura instituzionalizazioaren astepeletan gira, eta guai arte, eta enbatean beti ala da, dena kultura errikoian eta oinarritua da, elkarte gintzan. Beraz, guk ez da nolabait estrategiarik edo lanik erakunde publiko eta elkarten artean, baizik eta guk ulertzen dugu EHZ ekosistema batean kokatzen dela, estrategia baturik gabeko ekosistema batean. EHZ denboran, hainbat elkarte euskal kulturaren inguruan ari diren elkartekin lanan ari gira, Euskal Irratiak, Kanal Dude, izan beste arloko elkarte batzu ere, beran euskara plazaratzen dutenak ere, adibidez laborantzak ganbara, erekin lanan ari gira, beraz EHZ ekosistema horretan sartzen da, kokatzen da, baina ez da estrategia bateraturik, edo ez da horako bide formalik, hori. Eta adibide baten emaiteko ere, EHZ espazio biziki importante bat da, adibidez Kanal Duderen dako, Kanal Dude da edabide parte hartzaile bat, edo parte hartzailegoan oinarritua den edabide bat, eta EHZ baliatzen du, EHZ momentu hori baliatzen du, Kanal Dudek ere, laguntzaileak sekatzeko, pixka bere edukia eta garatzeko, beraz hor ere, EHZ-aren barnean, ekosistema bat bezala ulertu behar da, EHZ edo Gure kasuen proiektu hauetan, bai Bertsozale elkartea, ikastoleen elkartea, Mikel Aua katedra eta Euskaltzaindia daude elkarlanian, eta, irudzinako elkarlana beti dela ona eta batzutan beharrezkoa. Ez da, beste. Pasando, ados. Utziko dugu transmisioaren gaia pixka bat, eta igual zentratuko gea ez, irukui horren, euskera, kultura, gazteak, iruki horren ertz horretan ez, gazteen ertz horretan ez. Ze, jardunaldi hauen saiakera ere bada ez, nola euskal zaletzen gara, nola kultur zaletzen gara galdera hoiei erantzutea. Eta, guk oinarritik beti aipatzen duguna da, gazteentzat gauzak egiteari utzi eta gazteekin, beraiekin gauzak egiteari ekin behar diogula. Eta nolabait ez, gazteak sujetu aktibo eraikitzaile moduan ikusten baldin bagara, nolabait beraiekin batera sortzera gonbidatzen dugu beti ez. Baina egia da, gazteak aipatzen ditugunean ez, ez dakigula oso ondo zer dan gaztea, ez? Noiz arte da gaztea, zer dan erabea, zer da gaztea. Ez, azkenean oso eraikuntza sozial difusoa da, ez? Gazteena. Eta karo, ez dala gaztaro bat edo nerabezaroa como tal existitzen, ez? Nolabait gazteak eta nerabeak existitzen direla,
eta ez dakit ez, inolaz ere ez dela berdina izango, ez dakit, Azpeiti bezalako arnasgune bateko gazte edo nerabe bat, edo baigorriko bat, edo hiri batekoa, edo landa eremekoa, edo neska, edo mutila, edo migratua, orduan, ja nahaztu ditut bi galderak, baina nola baitez, nola eraikitzen dugun, edo zelako garrantzia daukanez gaztea, nerabea, sujetu bezala ezaugarritzea, benetan euskal kultur sorkuntzaren transmisioan sujetu izatea nahi baldin badugu ezaugarritu eta ez ahaldundu behar dugulako, eta pixkat hori ez, nola kudeatu Euskal Herri luze zabal honek eskaintzen digun aniztasun guzti hori gazteekin lan egiterakoan. Nahi bozu behasiko du. Eta gaita zidu. A ber. Gure proiektuetara Euskal Herriko 7 lurraldetatik datoz gaztiak, bakotxa bere realidadearekin, eta irudzinate gure proiektuetan sortzen den espazioa bera dela arnasgunea, eta espazio seguru bat, edo goxo bat, bakoitzak bere etxetik dakarren realidadea konpartitzeko eta elkar banatzeko. Aniztasuneri dagokionez bada erronka bat, oraindik ez gara mundu guztiaren gana iristen, ez da erreza, baina apostu egiten dugu tokien tokiko eskola desberdinekin harremanetan jarri, bai bertso eskolak, hitzen eskolak, antzerki eskolak, eta ahalik eta jente gehiengana iristeko. Eta gaztiak eurak protagonista izetiana, gure egitasmoak euren interesetatik sortzen saiatzen gara, eurei galdetute, horrek funtzioneko duelako, bestela ez du funtzionatuko, eta hori reala da, edo ustegu reala dela, urtero edizioa maitzen danean balorazio orokor bat egiten da gazteekin eurekin, eta saiatzen gara kontuan hartzen urrengo urteko edizioa sortzeko, eta bai gonbidatuei dagokienez, gonbidatu nahiko luketen etortzia, baina baita egitasmoan ze gauza gustatu dan, zerrez, eta aurtengo edizioan disiplinartekotasuna lantzea behar horietatik, edo galdera horietatik identifikatu da, eta guko lan planteatzen dugu proiektu. Bai, gazteekiko estrategiei buruz, niri iruditzen zaita askotan saiatzen garela, bai euskalgintza aldetik, bai erakundetatik, beti nola unkitu gazteak, ez oso zaila da, eta beti badakezka hori, eta nola hurbildu gazteak euskarara, eta nola hurbildu gazteak euskal kulturara, eta askotan iruditzen zaita ez dela lortzen. Eta nire ustez asko funtzionatzen duena hori da gazteak aktore bilakatzea. Helduek gazteentzako imaginatutako proiektuak eta zaila izaten da funtzionatzean nire ustez, eta errealitatean ikusten da gazteek sortutako proiektuetan parte hartuko dutela gazteek berek. Eta adinei buruz, iruditzen zait desberdina dela, hori guk aipatzen ditugun bi adin horiek, 16, 18 urte, eta 20, 25. Izan daiteke hor transmisiorako adin interesgarri bat iruditzen zaigu. Beste zarragoak pasa direlako beste fase batera, eta baina oraindik gazteentzat erreferente itxura bat izan dezakete, eta hori izan daiteke interesgarria. Gero landa eremuei buruz eta hirietako gazteak eta hori, guk ez dugu egiazko osnarketarik horren inguruan, EHZ beti antolatu da landa eremuetan, iruditzen zaigulako behar bai aukeretzen daitekela hirietako jendea hurbilarazteko ere herri txikietara, baina batzutan iruditzen zaigu euskal kultura eramaten dugula herri txikietara, batez ere eskaintza kulturala handia dela hirigunean eta gure kasuan kostaldean eta eramaten dugula kultura barnekaldera.
Eta azkenean pixkat jarrera paternalista bat da edo, ze herri txikiak ere bizi dira eta herri txikietan bada kultura, eta bada kultura oso aberatsa, beraz batutan trompatzen gara gauza horrekin ere. Eta gero generoan ere galdetu da eta aizu jate. Gure proiektuetan ere gehiengoa emakumea da, bai parte hartzaileetan eta baita hezitzailetaldian ere, edo antolakuntzan ere. Eta horri, proiektura datozen parte hartzaile gizonezkoa purroientzat erreferente izateko basaiatzen gara hezitzailetaldian ere gizonezkoak egoten, eta gonbidatuek pentsatzerako garaian basaiatzen gara kontzientzia feministadun eragileak hautatzen eta hortik ere eragiten. Bai, argazki batzuk ekarri ditugu pixkat adibide gisa, hola pasatzeko. Bai EHZ-takoak, baina baita beste baipatu ditugun libertimendu, kabalkada, maskarada, erakusteko egiazki, bintzat Ipar Euskal Herriaren kasuan da, gazteak aktore direla eta motibatuak direla euskal kulturarekin segitzeko, eta hori dela gakoa gure ustez, dela militantzia hori transmititzea. Dira bilaka dantzataldekoak, Xilaba bera, zenbat bertsolari gazte diren, gaur egun lehen lerroan direnak gazteak direla, eta hortik segitu behar dela, transmisio hori egin behar dela, bide hortatik, hau da, herrika aurten antolatu den ekimen bat, gaztek antolatu dute beren kabuz, korrikari keinu bat eginez. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, igual galderentzako tartea zabalduko dugu, gelditzen zaigun ordu laurdentxo honetan. Hori da, iratik mikroa dauka, orduan animatu. Eskerrik asko aurkezpenengatik eta zorionak bi proiektuei. EHZ-takoei galdetu nahi nien, lorpen asko izan ditu proiektu horrek, baina badu lorpen bat nik uste dut beste proiektu batzuen aldean interesgarria dena, eta bada, gazte proiektua da, baina ni gazte nintzela denengo, 1996an oran nengoen, bai? Baina izan da gazte proiektu bat, belaunaldiz belaunaldi, gazte belaunaldi batek beste bati pasadiona, eta hori ez da hain ohikoa, eta jakin nahi nuen agor badagoen estrategiaren bat horrek ondo funtziona dezan, o nola, iruditzen zai bereziki zaila, zuek aipatu duzuen bezala ez gazteek sortzen dute normalki gazteentzat, eta askotan belaunaldi batek ia uzten dionean gazte izateari proiektua ere hiltzen da, ez, beraldani horrekin edo moldatzen da, baina ez da gazte proiektu bat. Orduan pixkatea horren, transmisio horren berri edo ematen. Batetik hori, betiko urtero emaiten duguna ofnarketa da, nola lan komisio ezberdinak arraberritu, nola gazteak unkitu, ere Ipar Euskal Herriko eremu guztietako gazteak unkitu, adibidez ere badugu erronka bat, Sibiruko gazteak ere urbilarazteko, beraz, galdera hori ere beste hainbat galdera edo erronka unkitzen ditu, eta nola transmisio hori, guretako alemaleko izan dira hainbat haustura EHZ-aren historian, batzutan transmisio batzu
zira bizkiuntza pasa edo bizkiuntza egin, edo gauza batzu ez dira transmititu, beste gauza batzu bai eta dena. Eta bizki importantea duzetzako, ez da transmisio horren erronka da azkenan belaunaldi bakotsak ekartzen du bere belaunaldiak dituen problematikak. Laurogeita hamaseian EHZ sortu zuen belaunaldi horrek bazituen hainbat galdera, hainbat problematika, testu inguru batean kokatzen zen ere, eta guk hor duela 3 urte gazte talde berri horrek hartu zuelek EHZ, hor beste galderak ziren, beste galderak pausatzen ziren eta dena. Beraz EHZ ere, EHZ-aren bilakaera ere, heldu da belaunaldiek bizi duten edo belaunaldiek bizi duten testu inguruarekiko. Eta hori guretako indar bat da, eta ez gira, hola, EHZ guretako beti konektatu da testu inguruari, ez da bakrik belaunaldi baten proiektua, baizik eta Ipar Euskal Herriko gazteleren proiektua, bere aldakitekin eta dena. Bai, betiko galdera da, ipatu duzuna, betiko galdera da, nola egin iraunarazteko eta nola egin transmititzeko, eta ez dugu erantzunik, eta harrigarria da, 25 urtez frogatu da, funtzionatu duela, baina ez dakigun nola. Beti, aski bilakaera ziklikoa du. Ez, talde berri batek hartzen du, indartzen da, eta gero talde hori pixkat erretzen da, eta gero uzten du, batzuetan, hola, eta hurrengoak segi dezala, eta ez dago bat ere transmisiorik. Eta hurrengo belaunaldiak bere kabuz ikasiko du antolatzen. Baina nire ustez gakoetako bat bada ere konfiantzarena. Aurreko belaunaldiak konfiantza egitea hurrengoari. Askotan kostatzen zaigu proiektu bat uzterakoan belaunaldi berri baten eskuetan, gazte hauek aldatu dira, ez dira gu bezala, guk hori egiten genuen, eta hiek ez, eta beti bada juiamendu hori edo, eta hori kentzen baduzu asko zerrexagoa da transmititzea eta hori konfiantza. Justu, egunan, justu gehitu nahiko nuke zetanik, bizi handitu nahi zeus EHZ-arekin, beraz ezagutu dut Josakoa, Idao Zemendikoa, eta egia da aldaketa sakonak izan direla, eta astapen batean, nire belaunaldiak zuen pixkat gauza, den aldatu dute, ez da oikoa, ez da Josa bezala, egia da burbuila batean ginen Idauze arte uste dut, eta gero pixka bat aldatu da. Baina gaur egun nik pixka bat atzera begirada bat ikusten, beti bizirik da EHZ aldatu duzue, zenta zuen ben aldatia da orain, eta azkenean zinez evoluzio bat bizi izan duen elkarte badaz, eta festival bada, eta egia da naiz eta asko aldatu den, zuek azpimarratu duzuen bezala eta zuk ere, belaunaldi festival berri bada, baina atxikiz pixka bat astapeneko grina hori euskara eta kultura transmititzea, baina beste kulturak ere sartuz. Ez dakit ongi, baina justu komentario gisa, Iparraldeko biztanle gisa, bai, biziki garrantzitsua da egiten duzuena, eta egia da austurak izan direla, belaunaldien artean, eta bereziki Josatik joan zelarik, Idauzen izan ziren kezka batzu, baina beti bada gazte talde bat festivalaren errekuperatzeko, eta pentsatzen dut orain segituko duela, eta 20 urteren buruan beti EHZ eta hori izanen dugula. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko. Nik Leireri galdetu nahi nioke, ea ahots baten sormen egonaldietara edozein gazteek daukan joaterik. Ikastoletan askotan, 15-18 urte bitarteko gazteak ditugu, euren ekimenak sortzaileak dira, baina askotan ez dakigu nola bideratu, ez? Badaude arloak, badaude irakasleak, bideratzen dituztenak, baina gero nola eman espazio hori, ez? Nik zintuztedan ezagutzen, da asko postu nau, eta horan jakineko nuke, begiratu dut, web horrian, eta baina ea nola dan. Eskerrik asko. Edo no retorre leikela, bai, osea, salia bada, eta guztetan, bai, ez da baldintzarik. Zer? Ez, edo no retorre leike. Eta gero, lehen aipatuten botere harremanak ere
gaztien artean ere eman lehik ez. Batzuk asko jarduten deure, beste batzuk beste plano bat, baina, zehatzen gara pertsona bakotxak bere jakintza hortatik abiatu, eta hori bakotxari bere importantzia ematen, zentzuten duena ere importantia da, bestela elegoke eskaintzeko gunerik, hasi que edo norretorreleik bere beria emotera, txiki edo handi izen. Eta leire zer egiten duzu, deialdi ireki bat? Bai, laster, astebete barru irekiko da izen emotia, eta bai, sare sozialetan ireki da, lehen esan bezala eskoletara bialtzen da, baina ez da zertan eskola baten izena emonda egon, edo bertzolaria izen, edo antzeslia izen, ireki da. Beste galderaren bat edo? Ez? Bale, irutze bat zaizue hemen, utziko genuke gurea, eskerrik asko, hiruroi berriz ere, gure gonbita onartzeagatik, eta zuen egitasmoa hemen gurekin partekatzeagatik, eta ni pixkat hemen esan dan horrekin gelditzen naiz, ez? Gazteengan, urrengo belaunaldiengan konfiantza izatea, ez? Guregan izan zuten moduan, eta kontu ez da lagu bezala egitea, ez? Belaunaldi bakoitzak hartzea mai gainean, bere problematika, bere egiteko moduak, eta hortik jarraitzea sokaritirak. Eskerrik asko, eta horren arte. Bai, hori da. Bueno, listo, indegu trantsizioa. Eta goizeko eta eguneko eta jardunaldi hauetako azkeneko mainguruari ekingo diogu. Eta gurekin, mainguruan gaia edo, kulturgintza sozializatzeko plazak dira. Eta horien artean, plaza desberdinak edo espazio desberdinak izan ditugu aztergai jardunaldi guzti hauetan zehar, eta izan ditugu aretoak, izan ditugu kulturguneak, izan ditugu, sarea bera ere izan genuen aztergai, eta gaur ere sarean zehar ibiliko gera, baina, atari desberdinen inguruan. Eta horretarako gurekin hemen daude gaur, armiarma.eusetik Mikel Elortza, ganbaran.eusetik Ritxi Lizartza, eta bertsozale elkartetik, bertsozale.eus, eta gero bestik esplikatuko dugu atari mordo horri, Esti Esteibar. Eta etortzeko azan ere badok.eusetik Jon Eskizabelek, baina azken momentukoa ere hau, izan dugu, ezin izan du etorri. Beraz, maingurua hola zuntzako ere tarte gehiagongo hitzaiteko, ze bestela ere estu xamar gelitzen zitzaigun ere laukua, beraz, hementxe maingurua. Esan dut, ez, kultura transmititzeko hainbat espazio mota daudela, eta hortan arituko gera. Orduan igual, hasteko eta kokatzeko, entzulegoa kokatzeko, bakoitzari eskatuko dizuet proiektuan aurkezpen txiki bat egitea, proiektu guztiarena, baina aurkezpen txiki bat egiteko, bakoitzaren nundi zatozten ere kokatzeko. Orduan, ez dakit, nahi dezuten bezala, hasi nahi bauzu, Ritxi, zu hasiko zea? Bai, maiozu botoiari hemen mikrofonuan, hortxe. Egunon, aurrena eskerrik asko gonbidatzeagatik. Aurtengoa da, nolabait esateko bigarren saio egiten deguna pixka bat errepertorioen inguruan, eta, errepertorio ditzen diogu nolabait ere, hainbat arlotan, arloari dagozkion edukiak eta bildu eta plazaratzen dituen datu baseari, bilketari, nahi duzuen bezala. Nik ganbara.eus ez hitz egin berko nuke, baina beti hasten naiz hizketan armari buruz, ez dakit oso ondo zergatik.
Nik uste dut, armi arma izan zela aurrenekoa, eredu egintzuna, nire ustez bidea ezarri zuen, dakizunez armi armak badaramatza 20 urte, literatura biltzen, gehiago, Mikel? 20. Eta, bueno, nahi tokatu izan zait, eta pixka bat, kulturaren inguruan, kulturaren transmisioaren inguruan, tokatu zait armi arma, hainbat lanengatik goitik bera harakatzea, bilatzea, eta niretzat irakurketa aparte izan da ikerkatarako tresna egokia, baina era berean hemen ari gara transmisioaz, eta uste dut funtzio hori ere betetzen duela euskal literatura eta euskarara ekarritakoa nolabait ere plazatuz eta jendeari eskainiz, ezta? Hortan oinarrituta, hainbat lan egin izan ditugu eta pentsatzen dut bi erabilera maila daudela. Batetik, esan dezagun ikerketarako balio duena eta bestalde literaturaren gozamenerako, bai? Hori nik oso garbi neukan beti denik buruan eta orain dela 8-9 urte sortu genuen zinea.eus, hedabide bakarra euskeraz jarduten duena zineari buruz, digitala da, eta bertan ari gara batez ere, euskal zineaz eta euskarazko zineaz hizketan, naiz eta guretzako gauza bera den, badirudi besteentzat ez dela hala, euskal zinea eta euskarazko zinea guretzat gauza bera da, eta hor bukatzen da. Eta gure helburua da, daukagun kazetari taldearekin eta kolaboratzaile taldearekin, euskaraz egiten den zinea nolabait ere bisualizatzea. Eta bereziki, fokoa jarrita gazteengan. Bidean zerbait egin duten edo zerbait erakutsi duten gazte hoiei, lehenengo ikustaldia ematea. Hasier Altunak egiten baldin badu bere 40. film laburra aipatuko dugu, bai? Baina fokoa jarriko dugu seguru asko Maria Elortzak zinebin aste honetan jaso dula, atzo hain zuzen ere jaso dula bere lenarekin. Maria Elortzaren hain zuzen ere zein beste zerderaz da, baina ulertzen didazue. Hala balitz, euskeraz baliz, izango litzateke pixka bat gure jorratzeko gaia, elkarrezketa zabala emateko aukera, kritika egiteko aukera eta azken batean horrelako lanei ematen diagolako lehentasuna. Eta horretarako daukagu lantalde gazte bat, beti egiten dugu urtero kritika lehiaketa bat, kritikari berri bat izateko, eta, pixka luzatzen naiz, baina azken batean, zinean gertatzen zaigu oso gauza berezia. Donostian sortzen ari da Tabakaleran halako erakunde endogamiko xamar bat nire ikuspegitik zinea egiteari buruz, eta gurean berriz kritikariak azkeneko biak filosofia ikasleak dira. Orduan pixka bat, beste mundu batekoak eta gauzak aztertzeko beste modu batean aritzen direnak, eta oso beresgarria da guretzat, kanpoko ikuspegi bat ematen duelako. Zinemaren bisibilizazio lan horretan, ikusten genuen, kalera ateratzen genenean, zuek egiten aiziatela webgune bat, zineaz, euskeraz eta euskal zineaz bakarrik, zuek erotuta zaudete, euskal zineaz existitzen. Eta orduan, hala da, hasi ginean galdezka kalean, ze pasatzen zen, eta, haizu, zeizkidatzu 5 film luze euskeraz egin direnak, errodatu direnak. Eta guain igual, azkeneko urte hauetan pixka bat errexagoa da, baina hemen 5 eskatzen badizkitzu eta igual danok ez dizkietzu esango 5 pelikula euskera sortu direnik. Orain dela, 2013an, jendeak gehienez ere bat esango zon, bai? Eta segurasko erderaz egindakoa eta itzulitakoa. Eta ikusi genuen, akaso, etzala gure lana, euskerazko zinemagintza nolabait ere ikusaraztea edo biltzea, eta orduan erabaki genuen, bazela garaia, jendeari esateko gaur egun formato askotan, dokumentalean, animazioan, fikzioan, luze eta labur, egin izan direla hainbat eta hainbat pelikula. Gure kasuan bildu ditugu 800 bat pelikula euskeraz sortutakoak eta askoz ere gehiago euskeraz zehatutakoak. Euskerara ekarritakoak, bai? Orduan gure helburua da nolabait ere, pentsatzen dugu olako lan bat egin behar duela adibidez Euskadiko filmategiak. Baina Euskadiko filmategiaren helburua ez dijoa hortik, eta orain dela 2 egun egin genuen Apaiz kartzelaren aurkezpena bertan, eta prestatzen ari ginela, ikusi nituen egin dituzten argitalpenak. Eta oraindik ez dago argitalpen bat Euskal egile bati buruz egindakorik, bai? Euskal Herrikoak, bai, nola da,
Ales de la Iglesia izenekin noindik ere. Ales de la Iglesiari buruz bai, eta olako jende askori buruz bai. Baina euskal sortzaileei buruz oraindik ez da egin. Eta hori ez euskal sortzaile bakarrik euskeraz egiteare bai, ez da bilak. Ez da egin. Eta orduan ikusten genduen bazala behar bat. Ulertuko dezuenez, proiektu hau oso lotuta dago taldearen borondateari. Ze, jasotzen du laguntza bat Gipuzkoako diputaziotik urtero, baina laguntza txikia da, eta finantzazioa batez ere dijoa zineako taldearen eskura, ezta? Bai lan ordutan eta bai dirutan, eta egia esateko gure asmoa ganbara sortu genuenean izan zen bertan bildu, sailkatu eta ezagutzera ematea euskeraz egiten ari diren film guztiak. Ni joten baldin banaiz nire kamerarekin horko parkera eta umeak grabatzen baditut eta nire ofa euskeraz baldin bada hori ez dugu bilduko, bai? Betire edo lehiatu dana lehiaketan batian edo erakutsia izan dena zineren batian edo horlako zerbait, bai? Hori da gure asmoa erakusten degunean. Eta berez ez ditugu pelikulak jartzen eskubideak dituztelako, eta dugu ez gara ez filmin, eta ez gara Netflix, eta ez gara horrelako ezer. Gure helburua da nolabait ere, pelikularen inguruan, fitxa tekniko bat, fitxa artistiko bat, kartela, frameak, trailerra, horri buruz sortu diren berriak, egin diren elkarrezketak, egin diren kritikak biltzea, bai? Hori da, orain arte egin izan duguna, zerotik abiatuta, eta uste dugu, 2013an sortu bazan zinea ganbara, 2015an edorrela, gaur egun jarri garela gutxi gora bera egunean, orain arte sortu denarekin, bai? Orain ari gara urterokoa sortzen, eta ja datu basea osatuta dagoenean, orain hasi gara pixka bat pentsatzen, nondik nora jo nahi dugun ganbararen batez ere zabalkuntzarekin. Uste baitugu, hainbat arlo izan da, hemen daude bertsozale, hemen dago arma, falta da badok, bagaudegu, baina badira beste batzuk oso interesanteak direnak, behin gurekin bildu izan direnak, adibidez bilketa, guretzat oso interesgarria da. Berriz ere ikerketa aldetik diot, bilketa.eus, Baionako mediatekak egin duna, bertan ari dira digitalizatzen, euskeraz eta frantsesez argitaratutako hainbat aldizkari, hainbat egunkari, pixka bat armaren aritik, bai? Eta kalitate izugarriz eta lanerako oso tresna aproposa. Badakit, kostatuko zaigula orain 1919ko eskualduna deskargatu, uztailaren bikoa, eta hasi irakurtzen zer kontatzen duen. Hori normalean ez daula izaten. Normalean gehiago dago bideratuta ikerketara, baina pentsatzen detaiek ere gure gogoeta bera egiten dutela, sortu duten datu base erraldoi eta kalitate handiko hori nolabait ere gizarteratzeko. Eta badaude beste batzuk, orain buruan ez dauzkadanak, baina uste dut denok ere badaukagula gogoeta bat egiteko, nondik nora jo nahi dugun eta zer egin nahi dugun gure informazio guztiarekin nola plazaratu nahi dugun esateko. Mina esker. Eskerrik asko, Ritxi. Mikel. Egunon, eta eskerrik asko, tortzeagatik eta gonbidatzeagatik. Eskerrik asko Ritxiri gure aurretik esan ditu nitzoien gatik, nik uste edo pentsatu nahi dut etorkizunean alderantziz izango dela, ez? Literatur mailakoek hitzein berko deula zineaz eta musikaz eta zorionez baita bertsolaritzaz ere gure munduan transmisioa, gazteak eta horiek kontuan hartzen baitugu, ze literatura bada eremu esango nuke murritzago bat. Oindala 20 urte, Sus argitaletxearen ekimenez eta anparoan erabaki gendun internete hasi berria zen, behar gendula, internet egokia izan zitekela, tresna egokia izan zitekela, 20 urte lehenagotik geneuzkan literatura aldizkariak, Susa literatura aldizkariak jartzeko. Susa literatura aldizkariak, urtiak ziren etziala egiten, ez zeuden noski ez dendetan ez liburu inunez, eta okurritu zutegun. Internet izan daiteke toki bat, ez? Hortik abiatu ginean, eta hainbat urtez, hainbat proiektu edo webgune desberdinekin, sortu gendun arma izena evidentea da zergatik, eta
Gure helburua zen bertan biltzea euskal literatur edukia, nola baita esateko. Bildu eta banatzea, pixkat Euskal Herriko Unibertsitatea ematen dut, ez nahi hortan erori, baina gutxi gora bera holako zerbait izan, ez? Alde batetik gordailu bat egin, gure gordailu izena daukate gure webgunetako bat, gorde, sortzen, eginda zegoen material bat gorde, eta gero gordetzeaz gain hori banatu, pixkat nolabait, sozializatu. Sentido horretan, 3 webgune mota edo dazkaula esan izate dugu, alde batetik dazkau gordailu hutsak, ez? Klasikoen gordailua, badaude testu klasikoak, erdi arotik gaur egunera arte, testua. Milioika hitz eta zientoka milaka esaldi. Eder eta ezain eder. Eta gordailuaz aparte, gero datu baseak edo direnak badazkau, ez? Idazleenak osatuena, segurazki, eta erreferentea badana neurri batean edo euskarara ekarritakoena. Eta gero, hoien inguruan, ohartu ginean, ja pixkat sozializatze kontu horrekin internetek errazten digula eta uzten digula, aukera handiak ematen dizkigula, literaturaren inguruko, ez dana testu hutsa ez dan beste jardun batzun inguruko eremuetan eragitea, ez? Kritika, nik uste literatur kritikaen gordailua oso asko erabiltzen dan tresna dala, jendeak horre hartzen dulako liburuen berri, edo gehien bat idazleek berehala eta segituan irakurtzen dutea bere liburua zer esan duten, eta horrelako datu batzuk, agenda, literature mailuak banaketaren inguruan. Orduan, hori izan da, 20 urtean egin deun lana, oraindik ere egiten deuna, eta neurri batean azpimarratuko nuke, hau sortu zala zearen Zuzarritaletxearen ekimenez, eta hala jarraitzen du egiten, jende batek lan egiten dugu hor, eta mantentzen da gure egituraren lanarekin, finantzatu da gehien bat gure lana eta administrazioak jarritako diruarekin, eta zorionez, gerora itzengo ditugun puntuengatik esaten dut hau, badeu inguruko agenteen laguntza, ez, komunikabideak, argitaletxeak, eta mundu horren laguntza badakau. Guk dakauna da eduki haundi bat, oso haundia, dakau hori badazkau, hori pixkat banatzeko tresnak, falta zaizkigu zeurazki asmatzea, tresna gehiago edo eraginkorragoak hor dagoen guztia berritzeko modu desberdin batean erakusteko eta gehiago zabaltzeko. Horiek zeurazki hurrengo puntuetan landuko ditugunak, hasieratik alare, esango detenak gu oso kontziente gara, honik saiatzen naiz esaten da, eta ez da garrantziak entzeagatik, kontziente gara literatura zer dan, literatura da eremu bat, zaiona mundu guztiari gustatzen, eta zenbait jenderi gustatzen zaiona, batzui asko, zorionez, eta, numero horietan mogitu behar dugu, eta mundu horretan ez pretenditu behar, beste zerbait garenik. Baina, hala ere, noski, eta Ritxik esan ditunak entzun da, arroba gaude, orain arte lortu deunaz, eta segurazki asmatu izanaz zea batekin, ez? Idea bat aurrera eramaten. Baina, nik uste hurrengo puntuetan daudela ez da gai bat. Bale, eskerrik asko. Esti. Bai, eguerdi on danoi, eta eskerrik asko gonbidapenarengatik.
hogei urtea aipatu dute, biek, batez ere Mikelek. Elkarteak ere bai, orain dela 20 urte egin zuen internetera jauzia, momentu horretan abiatu ginalako erakunde guztiok interneten gure guneak garatzera eta barrez. Elkarteak ordurako, bertsozale elkartea ez dakit zenbatain aurkeztu beharko genuken, badakizue bertsolaritzaren transmisioa, sustapena eta ikerkuntza bultatzeko erakunde badala, 1987 urtetik aidana lanean, eta hasiera-hasieratik bizio handia izan zuten sortu zutenek, eta behaien jarduera, ekimenetan lurra hartzen du jarduerak, horren ari gara sustatzen, bertsolaritza, transmititzen eta ikertzen. Eta azken 20 urte hauetan, batez ere egin duena da, helburu horiek erdiesteko sarean erraminta batzu garatu, eskaintza hori indartzeko edo lan horiek hobeto egin ahal izateko. Lehenengo sortu zuen bertsozale.eus, eta hau da gure atari nagusia, elkarteari buruzko informazio osoa bertan daukagu, ikuste da, ezta? Bai, esan gabe doa, erraminta guztiak gaur orkestuko ditudanak garapen bat dutela, ez zela horrelako hasieran, eta gaur egun ere berritu bat behar duela, orduan hori esan gabe doa, baina hau da gure atari nagusia, elkarteari buruzko informazio nagusia bertan daukagu, 6 elkarteren bilgunea da elkartea, proiektu asko gauzatzen ditu, esan bezala plaza sustatzeko, ikertzeko, eta transmisiorako, eta hemen daukagu elkarteak aditzera eman nahi duen guztia jasota. Eta azpiatariak ere bertan topatuko genituzke, txapelketakoak edo lurraldetako elkartetako azpiatariak. Eta da esan bezala gainontzeko ataritarako sarbidea, erraminta asko ditugulako sarean gaur egun. Daukagu adibidez, lehen Leirek azaldu digun moduan, proiektuak ikerkuntza sustatzeko Mintzola ahozko lantegiaren bitartez egiten dugun lan, ikerkuntza zarago ahozko elkargunea bertan daukagu, eta baita ere kultura artean, beste atzerriko kantu improvisatuekin jardunaldiak antolatzeko, topaketak eta antolatzeko lanlerro bat daukagu, kultura arte izenekoa, eta atari honetan jardura horiei buruzko informazio osoa zabaltzen dugu. Gero daukagu lanku.eus. 2003an plaza sustatzeko enpresa bat sortzuen bertsozale elkarteak azpiegitura jartzeko, bai bertsosaioak antolatzeko, plazan egin behar dian lan guztiak egiteko zerbitzu eskaintzen dugu, sortzaileekin harremana, sortzaileen eskubideak eta kontratuak eta lanku bidez egiten ditugu, eta lankuren atarian informazio guztia daukagu eskuragarri, antolatzaileentzat, sortzaileentzat. Sarrerak saltzeko atari bat ere badaukagu, 2009an sortu genuena, bertsosarrerak.eus, eta bertan zaleak geuk antolatutako saiotako sarrerak eskuratu ditzazkete, erraz. Bertsoa.eus daukagu, baita ere, hau litzateke sortzaileen lana erakusteko daukagun ataria, aldi berean da gure edabidea, bertso mugimenduan gertatzen den ororen berri emateko baliatzen dugu atari hau, bertsozale.eus da guretzako atari korporatiboa edo elkarteari buruzko albisteak soilik ematen ditugu, eta aldiz hemen mugimenduan gertatzen den guztiaren berri ematen saiatzen gara, eta batez ere sortzaileen lana erakusten ahalegintzen gara, ikusentzunezkoen bidez. Bertsoaldiak dituzue ikusgai, eta aldi berean zuzenekoak ere egite ditugu streamingak, txapelketako finaletan, saio berezietan, eta bar. Honi lotuta, eta ez da gure ataria, baina esan ikusentzunezkoekin alorrean ahalegin handia egin duela elkarteak sorreratik, eta hitzetik hortzera programa gauzatzen dugula ETB-rekin elkarlanean, ez daukagu atari propioa, ETB-ek bere egunean zabaltzen du edukia, baina elkarlanean gauzatzen dugu, eta nahieranen eskuragarri daude saioak, programa guztiak, eta guretzako transmisiorako erreminta garrantzitsua izan da hitzetik hortzera. Bertsolaritza ezagutzera emateko telebista bitartez, gaur egun agian sarean gehiago ikuste dugu, baina garai baten telebista zen gure erreminta nagusiena, eta bertsolaritza ezagutzera emateko eta prestigiatzeko ere baliagarria izan da, bertsozale elkartearentzat.
Gero daukagu datu base bat, Xenpelar Dokumentazio Zentroa sortu zuen elkarteak 91. urtean, eta 2007an, ordura arte batutako informazio guztia, datuak eta ondo antolatu eta eskaintzeko BDB bertsozale.es sortu zuen. Oraindik ere garatzen ari garen erraminta da noski, beti dagoelako zer garatua, baina informazio asko eskaintzen digu, hasi biografiak, bertsolari buruzko informazioa edo mugimenduko kidei buruzko informazioa, argazkiak, kartelak, bertsoak, audioak, denetarik. Erraminta garrantzitsua da, eta erraminta hone gaina automatikoki aberasten ditu gainontzeko, sarean dauden gainontzeko atariak. Informazioa automatikoki atari horietara bidaliz. Adibidez, nahiko baldin badegu bertsozale.eusen agenda erakutsi, Xenpelar Dokumentazio Zentroak datu hori jaso BDB-en erakutsi eta automatikoki bidaltzen digu beste atarietara, ez? Zaleek informazio hori eguneratuta eta eskuragarri izan dezaten. Eta gero, azkena sortu ditugun bi atari, eta hauek transmisioan bete-betean eragiten dutena, baita ere, ikusentzunezkoak bezala, eta dia bertsoikasgela.eus alde batetik, hau da, hezkuntza arautuan egiten duen lan indartzeko baliabideak eskaintzen dituen erreminta. Asko jakingo dezue, baina hezkuntza arautuan ari gara lanean elkartea sortu zenetik, gaur egun ikasturte honetan adibidez, 29.000 aurrengan iritsiko gara, 500 ikastetxetan ari gara lanean, 50 irakasle ditugu, beraiek arduratzen dira ikasmateriala sortzeaz, hortarako ari diren eragile batzukin batera, eta ikasmaterial hori eskuragarri jartzen dugu erraminta honen bitartez, ikastetxek eskuragarri dituzte baita ere, gure bertsolaritzako irakasleek ere bai, eta ezinbesteko erraminta bilakatu da, 2018tik, eta pandemia garaian asko lagundu dugu proiektua aurrera eraman alizateko. Eta urte berean, baita ere, sortu genuen bertsoeskola.eus. Eta hau da, hezkuntza arautuan bertsoikasgela.eus baliabideak eskaintzen dizkigun moduan, bertsoeskoletan dabiltzan gazte eta helduei baliabideak eskaintzeko atari bat. Eta, datutan emateko, jakiteko, 120 herritan daude bertsoeskolak, gaur egun 9 haur eta 600 helduari dira lan horretan, eta hau irakaslei lana errazteko erraminta ezinbestekoa da. Esan, atari hauek poliki-poliki jungala sortzen, baliabide asko behar dira bai ekonomikoak, giza baliabideak hauek egunean mantentzeko, etengabe eta bar. Esan, sinergiak ezinbestekoa diala, eta orduan saiatze gala, atari bakoitzak bere funtzio izaten, eta besteak aberasteko, telikatzeko baliatzen ditugu, elkarlotuta daude alegia, eta askotariko hartzailea ditugu. Izan bertsolariak asko jotze dute adibidez BDB-era, edo bertsoa.eusera, ikusteko beste bertsolariak zertan ari diran, edo informazioa eskuratzeko, bertsosaio historikoak ere ezagutzen mateko, ikerketak eta bar, bertsozaleak ere asko jotzen dute gure gana, atari guzti hauetara, bazkideak, kulturzaleak oroar, ikertzaileak, antolatzaileak, kazetariak, adin tarte guztietakoak eta bertakoak sinatzerrikoak. Ez eta aipatu, baina bertsozale.eus 4 hizkuntzatan garatze dugu. Atari nagusia da euskaraz, baina gero ditu bersioak, ez dira berdinak, bersioak gazteleraz, frantsesez eta inglesez, eta mintzola.eusek ere bai. Baitugulako atzerrian, elkarlanean ari garen beste erakunde batzuk eta badaude, eta haiekin harremanetan aritzeko, edo atzerriko edabideak ere gurekin harremanetan jartzen dira bertsolaritzaren berri jakine dutelako, eta hoiei informazioa emateko, bertsolaritzaren transmisio egiteko, bi atari horiek 4 hizkuntzatan garatzen ditugu. Hola, eskat. Mila eskerre aurkezpenengatik. Gutxi gara bera kokatu gara, bakoitzan hundi atorren, da proiektutatik. Esparru desberdinetan, baina azkenean zunatariek euskal kulturaren ezagutza sustatu, kulturzaletzeko eta funtzio hori betetzen dute, besteak beste, esango nuke, atari hauek.
Baina, bueno, esango nuke kulturzaletzeko ez ezik ere sortzaileak eta ikusle zale edo entzuleak saretzeko ere baliagarriak direla atariok, eta galdetuko nizueke ea nola egiten duzuen hori. Bai, ataria erraminta bada, baina gero nola egiten duzuen, ekintzak egiten dituzuen, hori. Eta igual aldatzeko, ingo dugu Mikel hasi. Bai, ditzen da zitu, eta gero besti, eta... Ederki. Esango nuke jendea, ikusle zaleak edo geure ganatzeko. Gainera, gaurkoa bezalako jardunaldi batean, igual ez da tokatzen, baina zalantza dauzkat gure kasuan transmisioarena nola enkajatzen dan, ez? Esan nahi dute, alde batetik literatura da, lehen esan duten bezala eremu nahiko murritza eta gero eta gaur egun gero eta kontrario handiagoak dauzkanak, ez, ikusintzunezkoekin eta orduan erronka oso zailak dauzkanak. Eta sentido horretan segurazki asmatuko diran formulak, asmatuko dira beste eremu batzutan, ez gurean. Guk, gainera, saiatuko naiz gaurko puntu desberdinetan, ez gehiegitan aipatzen transmisioa dala eta hezkuntza eta eskolak eta bar, azkenean beti ematen du dana gauza berdinak esaten ditugula, hezkuntzan eragin behar dala eta hezkuntzai eman bertzaizkiola ez dakite zenbat zeregin, behar badan handikanpokoa dianak. Eta nik uste batzutan, nik uste beharrezkoa dela ikuspuntua edo, jopuntua pixkat gorago jotzea. Guk ez dakau esaten dut ekintza berezirik, guk jarraitzen dugu lehen egin izan dugun lana, gainera esango nuke gure publikoa, bada literatura maite duena normalean jende heldua eta euskal literatura euskarazkoa maite duena ez kopuruz mugatua, naiz eta azken urteetan esango nuke inoiz baino hobeto gaudela, Beharbada etorkizuna inoiz baino beltzagoa ageri zaigu, baina ez nuke esango nuke literatur zabaltze aldetik, aniztasun aldetik, irakurle kopuruen aldetik ez gaudela gaizki. Daukaguna da, seguruenik, etorkizun oso lainotua ikusten da, hainbat arlotatik. Baina, esaten unean puntua pixkat gorago, nik uste ekintzak orokorragoak izan beharko dutenak, eta kontua da, guk egiten deuna baino nola lortu kultura, oroar, literatura, disiplina desberdinetan, nola lortu kultura izatea referente importante bat eta elementu importante bat guztion bizitzetan, bizi moduetan, bai helduak, baina baitare gazteak eta egunero medioetan eta jendartean dauden hilgunetan eta jardunean kulturakor espazio bat hartzea, garrantzi bat hartzea eta importantea izatea. Gero horrek, hor sortzen dan magma horrek ekarriko ditulako ekintza konkretu ez aparte, ekarriko ditulako bai etorkizuneko sortzaileak, zaleak, irakurleak edo ikusleak, ez. Oso zaila da, niri oso zaila zaite formulatzea edo esatea nola lortu irakurleak, ez dakit nola lortzen dian irakurleak, ez dakit oso seguru ni neu ere nola egin izan irakurle, ez da.
ez behintzat, kasu konkretua badaude, baina nire kasuan ez behintzat irakasle konkretun batek edo norbaitek esan zialako, ez dakiz zer irakurri behar nulako eta alako epifania bat eukin nulako. Bestela, nik uste lortzen bada kulturak, literaturak, presentzian ere, gure eremuan ez, presentzia bat izatea gure egunerokoan eta prestigio bat izatea, erakargarritasun bat izatea eta jendeak identifikatzea horrekin, orduan, iruditzen zait, orduan orduan lortuko deula base hori gero hortik etor daitezen, segida hori, transmisioa baino kasu batzutan, gure kasuan beren bintzat, segida izan berko luken hori zehatzeako, lortzeko. Hala ere, garbi daukat, guk egin beharko genituzken gauzen artean da, bai, egiten duguna egiten jarraitzea, baina lortzea bideak, gure tresnetatik, gure webguneetatik lortzea bideak, gure webguneetan dagoena ezagutarazteko eta gehiago zabaltzeko. Bai, emanaz formak eta gaur egungo tresna eta metodo berriak eta sareek eta marketingak eta horrek danak eskaintzen dituen gauza berriak, inoiz edukia aztu gabe, azkenean gurea literatura zerbait baldin bada edukia da. Baina horiek lortu beharko ditugu, lehen esateko ez, bertso zale elkartea, bertsoa.eus, zinea.eus, armiarma.eus, dantzan, badok, tarjeta amarilla, izan daitezen, baina korrik eta, izan daitezen pixkat erreferente batzuk. Guk ekintza konkreturik ez dakau, nik uste gure ekintza konkretua da, gure webguneak ahalik eta erabilgarrien egitea, ahalik eta erakargarrien egitea, eta gero gure webguneak ahalik eta toki gehienetan ezagunak izatea. Kulturan diharduten agenteak, bai, ezik eta hezkuntzan dabiltzanak, bai, baina baita ere kulturan diharduten agenteak, musikan dihardutenak, zinean dihardutenak, artean dihardutenak, behaien eremuaz gain, behaien disiplinaz gain, gurea ere ezautzea, jakitea hor dagoela, guk besteak ezagutu beharko genituzken bezala. Nei transmisioaren ingurukoak hortik etortzen zizkit. Bai, entzuleak saretzeko zer ekintza egite dituen elkarteak. Elkartea bertsolaritzaren mugimenduaren baita nahi da lanean, hori da bere ingurua, eta etengabe antolatze ditu ekintzak. Etengabe, plazak sustatuz, bertsotarako plazak sustatuz, txapelketak antolatuz, sariketak, hainbat ekimen, bertsolariek kantatu dezaten, eta bertan bertsolariak eta bertsozaleak elkartzen dira, hezkuntzan ari gara lanean, bertso eskoletan, aisialdiko ekintzak antolatze ditugu, orduan hor gazteak, helduak eta elkartu egiten dira, mugimendu bat dago, eta elkartu egiten dira, eta bertxotan elkarrekin gozatzen dute, ikasiz eta eta ikerketari dagokienez ere berdin ez, ikerlariek egindako lanak ezagutzera emate ditugu, jardunaldi, ikastaro eta barren bitartez, eta ekintza horien bitartez, hartzaile desberdinak saretzea lortzen dugu. Eta aipatu ditudan erraminta guzti hauek erabiltzen ditugu ekintza horien berri emateko. Eta horren bitartez, hartzaileak erakartzen ditugu erraminta horietara. Eta gero ezagutze emateko, Mikelek aipatu dituen estrategiak jarraitze ditugu, eta dira webgunek badituzte buletinak, arpidetuz gero informazioa jasotzen dute hartzaileek, sare sozialak erabiltzen ditugu, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram eta LinkedInen egia momentu honetan lanean, sarea handia dukagu, sare sozialetan, lan handia ematen dute, hori ere aitortu beharra dago, dedikazio handia dela.
Gero webgunek sindikatzeko aukera dute, RSS bitartez, beste webgunek gure webgunerako informazioa eskuratu dezakete, automatikoki, zenbait hedabidek erabiltzen dute adibidez, agenda eskuratzeko edo kulturklikek ere gure berri horrela jasotzen du, orduan kulturklikek gure egitasmoen berri ere zabaltzen du, horrelako erraminta ditugu, hedabideekin etengabeko harremana, informazioa etengabe bidaliz, eta gero baita ere tarteka gure egitasmo handienetan baliabide gehiago izate ditugu iragarkiak edo banerrak eta bar jartzeko animen, eta horiek ere baliatze ditugu gure ekintzak komunikatzeko, gure erramintak ere bai, eta jendea saretzeko, ez? Hora, pixkat horrela, lan asko egiten dugu zentzu horretan. Eskerrik asko, Ritxi. Eman boteia, pagitizkoak. Kerri, minutu bateko, kerri. Ez gero dela emango ditu. Bueno, lehen pixkata horretu duten bezala guk bi gogoeta klase ditugu momentu honetan. Aurrena eta behin, egunean jarren egin nuen edukitan, uste dugu hori oaingoz behintzat lortu degula. Eta horrein gure gogoeta nagusia da nola bideratu hain zaila den arlokako transmisioa, nola lortu gizarteratzea gure edukiak eta nola lortu egin dugun lan hori alperrikako ez izatea, ezta? Gogoeta hortan gaude, ingen duen ekainean edo, dantzan faltazan, arzo joan Mikel, dantzan faltazan, ze dantzan ere egontzan gurekin jardunaldi batzuetan Mediala Benta Bakaleran, honi buruz pixkat izketan taola, eta, uste dugu gauzak egiteko aukera eukiko dugula era puntualean, barkatu Medialabekin eta beste batzuekin, baina falta zaigu hor zea bat topatzea. Esango genuke bide bat, ezta? Nik hemen nahitzen dut bertsozale eta bertsozalek ditu hainbeste jarritzaile, hainbeste partaide, hainbeste webgune eta inurri baino txikiagoak egiten gaituzte besteok, ezta? Batez ere edapenean eta abar. Eta nik uste dut bakoitzak bere arloan ere joberko lukela beste kolaborazio bat izatera. Seguru asko esaten dute onak gehala gauzak egiten eta oso txarra gehala saltzen. Eta seguru asko bilatu beharko dugu moduren bat, gora jotzeko Mikelik esaten duen bezala aurrena bakoitzak bere arloan, gure kasuan lortu beharko genuke, webunean, ganbaran, pelikulez aparte eta datu horietaz aparte, badauzkagu zine egintzari buruzko erakunde guztiak, produktoreak, aktoreak eta bar. Eta nahi iruditzen zait, lortu beharko genukeela, seguru asko, gorago jotzeko horretan, elkarlanak eta bideak lantzea pelikulen ekoizleekin barkatu, bai, nagusiki, ekoizpen elkarteekin eta bar. Guk hor arazo ditugu eta puntu desberdinetan gaude, ze normalan armak badauka distantzia bat literatura digitalizatzen batez ere garai hartako literaturarekin edola. Nik nahiago nuke, zuena izan ezik, ezta? Zuena momentuan. Baina niri gustatuko litzaidake gaur egun egiten diren pelikulak eskenial izatea. Adibide bat jarriko dizuet. Gu hori gara bestalde, hainbat pelikula ekoizten eta denek daukate esan dezagun helburu bat. Pelikula horok izango du helburu bat. Gure helburua da nolabait ere, gizarteratzea pelikulen bidez kontatu gabe dauden historia guretzat importanteak, ezta? Emigrazioari buruzkoak, memoria historikoari buruzkoak, gutxiengoi buruzkoak eta gure helburua bada pelikula horiekin probatzea gero ganbararako baliagarri izango dan, alde batetik materialak eginda daude eta hori da zailena, izan dute bere ibilbide komertziala eta hori bukatu da, eta ibilbide komertziala hemen etzazuela pentsa Disneyen pelikula bat danik, ezagutzen dituzue pelikulak, eta ezagutzen dezue nola funtzionatzen duen hemen edapenak. Nahi ditugu, hori bukatzen danean, nahi dugu datuekin, pelikulekin fitxa didaktikoak egin, lan pedagogiko bat egin eta planteatu hori eskoletan nola planteatu gaztei hori. Adibide bat jarriko izuet, Haizearen egia film laburra Ekain Albitek egindakoa, 21 urte zituenean, Zumaiarra, Zarautzen jarri genuen,
Zarautzen, esan nuke urriaren 20 eta 21, 500 ume pasa ziren edo 500 gazte pasa ziren modelo zinematik, eta gero arratsaldean egin genduen pasea helduentzat. Eta hor ere badago transmisioen arazo bat. 500 gazte horiek juntziaren ikustea, galderak planteatu zituzten, aizaren egia Saharako historia bada. Bai, 22 minututan fikzio batean kontatzen da, gazte saharar bat nola atera den 10 urterekin Saharatik, Euskal Herrian nola etorri da, Euskal Herrian bizi izan da 10 urtez, eta bueltatu da 20 urterekin Saharara, aita hiltzear dakalako, eta orduan ez daki oso ondo, Saharakoa dan, Euskal Herrikoa dan, zein da, bera ze alde dagoen besteekin, eta horrek sortzen du nola baitere batetik gaia mai gainean jartzea gaur egun ume Sahararak ekartzea zaila dalako familiarik ez dagoelako, eta bestalde, gazteei ere planteatzen die nongotasun hori, ezta, migrazioak eragiten duen nongotasun horren aurreko noraeza, zalantza edo nahi duzuena. Horri buruzko fitxa didaktiko batzuk planteatzen ari gara oso interesante izan zalako 500 haur preso edo kautibo horiek zinean eukitzea eskolak behartuta, bai? Arratsaldeko pasera 15 lagun joan ziren, eta 14 Saharan inguruko elkartetakoak ziren. Orduan transmisioare, badakigu danok ez dugula, nahi dantzan webgunea oso atraktibo egite zait, baina oso gutxitan bizitatzen dut, bai? Danok ez dugu danetarako balio, eta ez da hori helburua, eta beti jartzen dugu harreta, zein izan daitekeen gure edukien hartzaile, eta orduan guk ere bilatzen ditugu hartzaile presoak, hau da ikasleak eta horlakoak, ezta? Ados. Eta orduan zer gertatzen zaigu, nola baitere, gaur egungo gizartean eta bizi garen abailan eta abar, oso zaila dela, jendeak hartzea patxada ikerketarako ezpada edo hezkuntzarako ezpada librean gure edukiak eta lantzeko. Eta motzean pixka bat nola banatzen ditugun gure gauzak. Nahi genduke guk oinarrituta guk egiten dugun lan horretan lortzea ekoizpen etxeekin hitz egitea, material horiek pelikulak lortu eta horien gainean edukiak landu ahal izateko. Bai, guk lantzen ditugu sare sozialak zineatik nagusiki, ze esan duten bezala oso nekagarria da, sare sozial guztietan aritzea, eta bikoiztu beharko bagenu oso zaila izango litzateke, buletin bat ere egiten dugu, kritikak dira guretzat importanteak, eta gure kritikak partekatzen ditugu hainbat edabiderekin, irutsu lokoitzarekin, alearekin, eta beste batzuekin, nolabait ere, guk geuk egiten ditugun kritikak ganbarara pasatzeko fase horretan, beste edabidetan eta edatu daitezen, eta gero gehiago. Vale. Mila esker. Mila esker kasu iteagatik. Vale, beste galdera bat egin nahiko nizueke, igual orokorragoa, baina zuen esparrutik erantzutekoa, da kulturzaletzeko eta kultur transmisiorako gune da sarea, eta aipatu dituzue, baina galdetu nahi dizut berriz, ze aukera eta ze mehatxu eskaintzen ikusten dizkio zuen sareari zuen esparrutik. Bueno, sareak ikusi dugun moduan, aukera asko eskaintzen ditu, eta, horregatik ari da sarean lanean, ez da, bertsolaritzaren kasuan, bateko jarduera bada, eta naiz eta aukera asko eskaintzen ditu, batez ere sortzaileen lana zabaltzeko aukera asko, edonor grabatu dezake bertso saio bat eta berehala sarera igo, eta, aukera hori ematen du, bere arriskoak ere baditu, gero epatuko dudan bezala, bai adibidez, sareak eman digun aukeretako bada, eta orain ikusi dugu ez, COVID-ak eragindako arazo honekin, itxialdian, ez, lehen aipatutakoa, klaseak ematen jarraitu nahi genuen bertso eskoletan edo hezkuntzarautuan, eta sareak ahalbidetu zigun hori egiten, ez dago zabera noski, baina lanean jarraitu ahal izan genuen, eta ikasten aiziana, ikasten jarraitzeko aukera izan zuten. Edo, bertsozale elkartetik ez, baina mugimenduko kideak egin zuten sareetan bertso saioak antolatzeko alegina, eta atera ziren bat saio, eta, bertxotan jarraitzeko aukera eskaini zuen sareak, ez? Elkarteak momentu horretan adibidez, naiz eta bertso saio arruntak izin ziren antolatu, Bilabonan elkarteak duen egoitzan bertsolariak elkartu, segurtasun neurriak hartuz, eta internet bidez saioiek emateko aukera egin zuen, ez? Orduan,
internet sarerik izan ez bagenu ezin izango genituzke horrelako gauzakin, eta zorionez posible da. Dana dela lehen aipatutakoa, bertsolaritza oso zaugarria da, testuen guru jakin batzutan kantatze dute bertsolariek, eta testuan tokian tokiko informazioak garrantzia handia du. Beraz, gero hori batean sareratzen balema da, testu inguru hori azaldu gabe eta testu horren kalitatea auzian jartzen da, bertsolarien sormen lana auzian jartzen da, eta arriskua handia du. Eta adibidez zehatz bat jarriko dizuet ez, demagun San Juan Diko festa diala hemen Azpeitin, eta bertako festetan bertso saio bat antolatu dela, ezta? Eta justu tokian tokiko gehi bat buruz aritu dela bertsolari bat, eta bertan daun zale batek grabatu eta sarera iotzen duela, ez? Oso horreixa da gaur egun hori egitea, gure mugikorren bitartez eta bar. Baina sarean bertso horrek edo bertsoaldi horrek zentzua galtzen du, ze nik ikusiko banu hori Bilbotik adibidez, ez nuke ulertuko, ez Azpeiti zer den ez dakidalako, edo nolakoa da izaeraz, hemengo kultura igual ezagun eiteze dalako, herriko albisteak ez dakizkidalako, eta orduan, kontestu horretan, bertsolaritzak daukan berezko bapateko indar hori nola ezin dezun erakutsi, galdu egiten du, eta gutxi etxi egiten da, adierazpide bezala, bertsolaritzari maiz gertatzen zaio hori. Eta bapatekadotasun hori ezagutzen ez dutenek, ez dute ulertzen, baina bertsolaritza zerbait balin bada da, aurrez aurrekoa, bere alakoa, feedbacka behar du, bertsolari eta hartzaileen artean, horren sareak aukera asko eskaintzen ditu, baina bertsolaritzaren kasuan muga eta arriskuak handia dira. Eta gero guri erakunde bezala arrakala digitala gertatzen ari zaigu, ezta? Hainbat bazkide ditugu, digitalki ez daudenak gaituak, eta haien gana iristeko arazo ditugu gaur egun, lan handi batek horri dagokionez egiten, sarrerak eskuratzeko ere adin batekoek internetez saltzen ditugunez arazo dituzte, ordan laguntza eskatu behar dute, edo gure gana gerturatu behar dute egoitzara sarrerak eskuratzeko, edo, arrakala digitala bat gertatzen nahi da. Eta, irtenbidea bilatzen nahi gea, baina, zailtasunak ere handia dira. Horaxe. Aukerak, sareak ematen dituen aukerak, ez dik aipatu ditunak, eta nik hasieran gure webgunearen eta atariaren bilakaera pixkat esplikatu detenean, hor daude ez, literatura ere azkenean bada momentu batean izan lehik ekintza nahiko partikular eta individual eta intimo bat, norbeak liburu batekin irakurtzea, eta hori da segurazki oraindikan gorena eta espero ezagun izaten jarraitzea. Eta horrez, baino, gero horren inguruko beste, horren osagarri bezala, sareak ematen ditu aukera asko. Guk batzuk baliatzen ditugu, gehien bat gordetzeko eta lehen esan deten sozializazioaren inguruan, baino beste askorako aukera badao, igual azkenengo puntuan erronketan, edo, ze berri edo, hor landuko ditudanak. Baina aukera handiak ematen ditu, dudai gabe. Arriskuak, jarri armiarma puntuz, arriskua, bat botako dute literaturatik eta armiarmatik aratago doana, baina nik uste lotura badaukana. Atzo gauean hori inbatzen uten, segurazki etzan ezer azalduko. Zuen kaxea azaldu baldin bazion baita, bestela atzeako zan, error, ez dakize, server, ez dakizer. Kontua da, zerbitzariarekin izan genduen arazo bat, zorionez oso teknikariona ditugu eta konpondu dute zer galdu gabe, eta atzo zerbitzariarekin zan problema, oain dela urte-bete edo 2 urte enteratu ginean, ustez sarean zegoen guztia, etzegola sarean, baizik eta Luxemburgoko pabelloi batian, dagoa errezanian, jendea sarean zegoena, eta gitu, odeiak erretzea ote dian, bai, odeiak erretzen dira Luxemburgo mintzat. Eta, orduan, hori, berko genuke, arriskua da, modu orokorrean, ez, kultura bezala, zeurazki jendarte bezala hainez, oso goitik, lortu berko genuke, edo aspirazioki bere gaintasun bat izatea horretan ere.
alor informatikoan, eta alor informatikoan dauden tresnetan. Internet gero eta gea handi batek gero eta gehiago dominatzen duen mundu bada, Google-ena da, ez dazkau tresna propioak, ez dazkau, Luxemburgon daude pabelloiak eta ez asteasun, eta arrisku hori, arrisku horrek badakar, ez, aplikazioak azkenian zeak eta esango digute, ez, Googleek esango digute nola inber ditugun, da zer egin behar deun, eta zer ez deun egin behar. Eta horrekin lotuta dagona da, eta baina pixka gure eremura arrisku handi bat, sarean dagoen arrisku handi bat da urtzea, ez? Gure edukiak, itsaso handi horretan, urtuak izatea, gaina, bueno, gure herri marabillos honetan, gaur egungo joera jarraituta gureak arma utzi eta Spider edo Basque Digital Literature Center edo lako zerra ditu berko genioke. Bueno, badakau Basque Poetry guk ere pekatua, nea kulpa. Joera da, daukagunaren berezitasun hori azpimarratu beharrean, homologazioa modu, nire ustez, ekibokatu batean ulertzen deu, eta horrek garamatza gure edukiak itxas horretan areta gehiago urtzea. Gure kasuan, gure kasuan nabarmena da, gureak zerbait baldimak diferentea besteen gandik da euskeraz egiten da, literatura ez guaz azer asmatzea. Eta mantendu beharko genukena edo arrisku handi bat hori da. Eta esaten dut gurean baino gehiago ikusten dut bestetan, beste alorretan. Baina bere gaintasun hori eta gurearen espezifizidade hori mantentzea itxaso ikaragarri horretan, iruditzen zait izan berdula erronka nagusia arrisku handi bat hori dalako. Olatuak, Googleen olatuak eta TikTok, Insta, hauetanen olatuak gainetik pasako zaizkigu enteratu gabe. Eta nahi badeu beste azkenean kontua baldima da beste bezalakoak izatea, esagertu ingo, ez gain hor. Eta gero beste puntu txiki bat badao, arrisku bat badao, hor lanean dihar dugun eta gure inguruan, gure lehen saretzeaz, ez eta ipatu gana guk, inguruko beste agentei esker ere funtzionatze deu, komunikabideak argitaletxean lehen aipatu ditut, beste arrisku bat prekaridadearena da. Sektore honetan kultura espadeu lortzen jartzea sektore estrategiko importante bezala baita simbolo aldetik esan nahi dut, ez bakarrik azpiegitura aldetik. Simbolo aldetik gauza importante bat bezala, sukaldariak izan daitezken bezala, edo futbolistak, orduan hori lortzea jun berdeu, eta hori lortu bertan dihardutenak baldintza duinetan eta honetan egin dezaten lan, eta ez gaur egun egiten dituzten baldintza prekariotan. Bai, bat etorrita Miklek eta estik esan duten guztiarekin, eta norberaren tamainara egokituta, guretzat sarea aukera da. Bai zinea eta bai ganbara digitalak dira, beraz aukera da. Tresna eskaxagoa ditugula, baliabide eskaxagoa ditugula, danak pasazeizkigula jaganetik, noski, baina guk lortu berdegu gure defendatzea, ari gara egiten kultura euskaraz, eta gure helburua da egin dugun ahalegina transmititzea lortzea. Lortzen badegu guregatik ondo. Eta ari gara pixka bat galderen edo puntuen txandak nahazten, orduan enuke asko zere gehiago luzatu nahi, gero arriskui buruzta hitz egingo dugu gehiago, baina nik ez diot hartzen arriskurik a priori konstiente izan da bai, txikila garela, deneko oinetik pase direla, baina zehari ez diot hartzen arriskurik
Edonork pentsatuko balu digitala bakarrik izan da, bai, paper ez dugu gastatzen eta hori aurrezten dugu. Baina erreza dela ateratzea oso oker dago, zue jakingo duzu, asko dituzue webguneak eta behar dituzte edukiak igoko dituzten kazetariak. Edukiak igotzeko barkatu, bilatu egin behar dira, selkatu egin behar dira, antolatu egin behar dira, formatu batzuen arabera jarri behar dira, behar dugu informatikaria, behar dugu diseinatzailea, argazkilaria, editorea eta urrengo puntura paseko gea. Nahi badezu, zuk zeu jarraitu, bestiek ere jakiteko zein den urrengoa. Kultur transmisiorako moduak eta espazioak aldatu dira, eta zuen kasuan internet eta sarea dira langune nagusiak transmisioan sakontzeko, eta hori da galdera, zeintzuk dira aurrera begira dituzuen erronkak, transmisio horretan lanean jarraitzeko, elkarlan edo sinergiak beharrezkoak ote diren, zeinekin, eta zein ideia dituzuen etorkizunera begira. Ados, pixka bat bideari helduz, prekarietatea aipatu du Mikelek, eta nik uste hori nagusi dela, azken batean, proiektuak ezin dituzue berdin du. Bilketa.eus Baionakoa instituzionala da, eta oso kontentu gaude egiten ari den lanarekin, baina ematen du bermatuta dakala etorkizuna, bai. Bertsozalek ere badaka bere nitxo handi bat, bere jarraitzailego zabala, horrek ez du esan nahi lanik egiten ez dutenik, baina ematen du aurre begira badakatela bere lekua, ez da. Armi arma, akaso badok, dantzan, ganbara, lotuago daude kudeatzen dituzten taldeen borondatearekin. Ez dakate erakunde baten babesik, berria handiagoa da zinea baino berriare, ez da zerbait urrez jantziko dena, eta horri esker filantropia aplikatu dezakena badok jartzeko, ez da? Hor, esan bezala nahiz eta gure kasuan digitaleak izan, lantalde handia da, eta gu jasotze ditugu urtean 12.000 euro hori egiteko. Orduan garbi dago, dirua beste nonbaitetik ateratzen dela, edo jendearen borondatetik, lantaldearen borondatetik eta lanetik, eta bar. Eta badago arrisku erreal bat nekatzeko eta bertan bera gelditzeko. Eta orduan, Euskal Herria zuzeneanekoek esan duten bezala, zein behar da. Hemendik 5 urte barru etorriko da beste norbait esango duna, Euskal filmen arloa landu behar da, ikusarazi behar da, erakutsi behar da, eta zerotik hasi behar dugu. Egindako lan guztia utzita, ez da? Gure helburu litzateke jarraitzea. Txantxetan aipatu nion Donostian dagoen Euskadiko filmategiko zuzendariari nekatzen ginenean, datu base oso pasako nirela bere kudeatzeko, eta esan zuen ez da pentsatu, ez zula horako lanik hartu nahi, ikusten delako zein dan egin behar den lana, ez da? Eta badago arrisku bat hori galtzeko. Honta dator, lehen aipatu dizuet 2 gogoeta ditu dela, eta bigarren gogoeta da, nolabait ere bilatu behar ditugula moduak, batetik, pertsonen, ez ja, hainbeste taldeen, pertsonen borondateari lotutako proiektuak desagertu ez daitezen, eta bilatu behar ditu estrategiak kolaboraziorako eta gogoeta zabal baterako. Orduan, nik uste dut guretzat oso interesgarria dela, bai, tabaklaren ingenduna, hemen jarraipen bat izatea, eta gehiago ari gara oraindik aurkezpen pasean, eta nik uste dut gehiago pasa behar degula benetan mamitzera, errepertorioen arlo hau, edabideak, egunkariak eta irratiak eta edabide barruan biltzen diren bezala, jakiteko benetan errepertorio ulertzen duzu zezen egiten, ez da, azken batean datu basea gara, repositorio, sus Maria, repositorioak, repositorio, berdin dio, azken batean, repositorio horiek nolabait ere iraungo bat dute ze estrategia bateratu behar duten landu. Jakinda bakoitzak arlo bat osatzen dula arte ederretan, edo nahi duzuen hortan bakoitzak, eta falta dira batzuk. Hemen gaude gure borondatez, baina ulertzen duzu, badaudela beste hainbat arlo, aztekore daudenak, landu ez direnak, eta existitzen ez direnak, ez talako egon beste ero bat, edo tonto galanta bat, hortan jarri dana, ez da? Orduan, alde horretetik esan egunena da, nire ustez egin berko gendukela gogoeta estrategiko bat pentsatzeko elkarrekin lan egin dezakegun, ze puntu komun eduki ditzakegun estrategia batzuk lantzeko, erakunde publikoen aurrean ze jarrera hartu berdegun,
eta hortik aurrera, nolabait ere, olako lanek, olako proiektuek ekarri dituzten lanak alperrik ez galtzeko estrategia batzuk landu beharko genituzke. Gogoeta hori alde batera utzita, eta hori lortuko balitz, etorriko litzateke benetan, estrategia bateratu bat landu ahal izatea. Eta horretarako uste dut importantea dela bidaideak izatea. Gu bakarrik ezkoa zinora, eta bizira du nahi duen edozeinek aipatzen ditu lehen bezala bere publiko kautiboak, ezta? Edo jarraitzaileak. Tamalez, jarraitzaileak dira pelikuletakoak. Pelikuletatik kanpoko kezka guztiak ez dira existitzen gure kasuan. Inor gutxik egin nahi ditu bere lanak pelikuletako kritikak irakurriz, eta horrela nahizetan, nire ustez, benetan datu base politu bat osatzen ari garen, eta proiektuak badituen beste adar batzuk, eman dezagun, iraganean sortutako materialak balioan jartzea, ezta? Xabier Lete batek, adibidez, 1975-1976 inguruan zeruko orgen egin zituen kritikak eta biltzea, eta hori balioan jartzea, ezta? Orduan, bide asko daude. Eta okurritzen zaizkigu gauza asko, egiteko, eta oso irudimen gutxi daukagu, hori guztia partekatzeko. Esan bezala guk egiten dugulan inguruko hainbat komunikabiderekin sarean gure edukiak banatuz eta abar, baina lortu berko genuke publiko kautibotik haragoko transmisioa lortzea, ezta? Alde batetik hezkuntza esan dugu, bestalde izan daitezke beste erabateko zeak, baina eman dezagun ikerketa egiten dituztenak, dotorego tesia egiteko, bere kabuz proiektu bat bideratu nahi dutenak, horiek nolabait ere publiko kautiboa dira. Lortu berko genuke estrategiarik librea den publiko hori gure ganatzeko. Jakinda, gogoeta, patxada eta frenoa behar dula olako gauzetan aritzeak, eta ezkarela hortan bizi. Eta, bukatzeko, minutu bat neukan ezkero, ari gara komunikatzen denbora guztian edukiak sare sozialetan, ari gara aipatzen bildu dugu alako kritika honi buruz, edo ez dakiz herri buruz, pelikula honi buruzko datua bildu ditugu, irakurritzazue, eta jartzen ditugu jokoak jendea provokatzeko, ezta? Aber, zein okurtzi zaizkion, Asier Altunaren 10 film, edo 5 film, edo dolako gauzak nolabait ere, batetik, sareetatik webgunera pasatzea oso zaila da, bai? Eta bestalde, guk sekula izan dugun sare sozialetako arrakasterik handiena izan zen, egin genuen proba bat, jolasteko, eta izan zen, zareko 25 urte bete ditu. Eta hori izan da, gure etxi horik arrakastatxuna bizitza osoan. Orduan, horreketan esaten du. Ja, lagatzea kasu, Hasieran esaten induan, lehen, pentsatzen nuen esatea, zer egin behar dugu, eta putat moduan esaten dugu, egin beharko ditugu festa gehiago, eta jendea biltzeko, jendeak ondo pasa dezan, eta kultura bihurtu dadin gauza erakargarri, eta gaztei, eta ez gaztei, gustatuko zaiena, eta eramango ditunak, eta erakarriko ditunak. Hola, jendaurrean esateko oso ondo dago, eta ederki, baina ez errez esatearen tankerakoa da. Lehen esan dut, gure alor konkretuan, gure webgunean, literaturaren munduan dazkaun erabiltzaileak eta jendea mantenduko genu, txarra ez, lehen esan dutena. Liburu bat irakurtzea, edo testu bat interneten irakurtzea, ez zaioen beste jenderi gustatzen, ez da derrigorra gainea gustatzea, jende gutxi. Liburu batekin tarte hon bat pasako duen jende gutxi dago, baina jende gutxi hori zoriontzua tarte horrekin, eta hori mantentzarekin ni bintzak konformatuko nitzake. Hala ere, konstiente geha, segurazki webgunean bertan, egin beharko ditugula gauzak, dinamikoago, erakargarriago, igual irudi aldetik, eta pixkat egokitzeko, betire
arrisku batekin, nik bintzat arrisku batekin gaur egun ikusten detena, eta ez dezagula gure kultur jarduna, 150 karaktereko kultura bat bihurtu, eta gaur egun desentea da hori bihurtzen, ez? Guk oraindikan defenditze dugu eta defenditu nahi dugu, guk sarean eduki behar deuna dela edukia, ez bakarrik letrak, irudiak, sonidoak, nahi dana, baina edukia, eta ez bakarrik eduki horren enboltorio, ez? Eta pixkatu obsesionatu egiten gehan iruditzen zaiten enboltoriak. Orduan, mantendu edukia, eta asmatu lehen esan deten bezala, eduki horrei zera bat ematen, ez? Garrantzi eta presentzia bat ematen. Orduan, ez dakit nola egiten dan, lortu beharko genuke interneteko eduki horiek eta jarduera, internetek jasotzen dituen jarduera horiek zera erreferente bat izatea edonorentzat, jendeak ezagutzea hor daudela eta jakitea horiek erabiltzen eta hor dauzkala ez bakarrik tarteka sartzeko, baizik bere eguneroko tresna bezala. Hori alde batetik eta gero bilatu beharko genituzke, nik uste saretzea azkenean, hori ere hitz oso eta definitzen zailagoa dana, espazio komun batzuk bilatu beharko ditugu, kulturaren inguruko kritika, gogoeta eta eztabaida gaur egun egiten dena, baina motelago, bajoago, tonuz eta sakonago egiteko, hartara, kultura hori aberastuz, eta nik uste horrela aberazten dela eta ez txio espektakularrekin edo iraingarriekin, eta aberastuz lortu pixkat gure jendartea enpapatzea. Nik uste gure erronka nagusienak horiek dira. Amaitzeko. Bai. Bueno, interneten eta sarea baliatzea transmisioan jarraitzeko hori da galdera, eta sinergiak, eta bueno, jarraitu nahiko genuke ikusentzunezko dagokienez, sinergia horiek baliatzen. Guain arte landu ditugunak, ze hasieratik baliatu du elkarlana elkarteak. Lehen aipatu dut ikusentzunezkoak garrantzitsuak izan diala bertsolaritzaren transmisioan, eta ETB-rekin elkarlanean azken 32 urteetan, eta horrela jarraituko dugu. Bertsoa.eus ere estrategikoa izan da, eta hau ere elkarlanean garatutako egitasmo bada hasieratik. Bere garaian, Bertso Plaza TV sortu zuen elkarteak, eta Jesus Mari Irazu bertsolariak bertsoa.eus sortu zuen, eta poliki-poliki bi atariak bat egin, eta gaur egun bakarra garatzen degea, zinezkoa zelako bi atari paralelo eukitzea horrela, oso ekonomikoki eta gizabalia ikuspegitik, etza jasangarria, orduan elkarlanaren emaitza dira, bi produktu hauek, hitzetik hortzera eta bertsoa.eus, eta elkarlanean jarraitu nahi genuke, bereiekin eta beste hainbat edabiderekin ere hitzarmenak ditugu, eta elkarlana da gure estrategietako bat. Aurrera begira ikusentzunezkoei dagokienez, bertsoa.eusen adibidez, audioak txertatzea da gure asmoa, batez ere baina arte ikusizkoak izan dira baliatu ditugun edukiak, eta hasita gaude podcastak eta garatzen, baina oraindik badaukagu zer egina hor. Bertsozale asko eskatzen dizkigute playlistak, bertsoak entzuteko, kotxean edo batetik bestera doazela, edo etxean ere bai, ez? Sukalde lanetan nahi diala, gustura entzungo lituzketela, ikusteko beharrik eduki gabe, eta jauzi hori eman neko genuke datorren urtean, eta bestetik hemen aipatu dalen ere ez, ze garrantzitsua dan kultura adierazpideen kritika edo iruzkingintza, eta guk bertsolaritzaren kritika edo falta modatze dugu, eta bada datorren urtean landu nahi genukena, bertsoa.eus bitartez. Eta gero, ikasmaterialiri dagokionez ere, transmisiorako elementu garrantzitsua denez, bai horrere elkarlanean aritu nahi genuke eta egia ez, batetik bertsolaritzako irakasleekin sortzen dugu ikasmateriala, eta gero argitaletxekin elkarlan sareak sortzea da gure asmoa, eta horretan lanean ari gara, balioideak trukatzeko. Eta gero, bertso eskolekin ere elkarlanean aritu nahi genuke. Eta, badaude zenbait ideia,
Badiez, bertsoeskola.eus momentu honetan baliabideak eskentzeko gune bat da soilik, baina etorkizun batean nahiko genuke bertsoeskolak beraien artean harremantzeko gune bat ere izatea. Sare bat sortzea erraminta horren bitartez, adibidez. Edo, guain diasporatik bertxotan nahi dian kideak ere baditugu, kanpoan bizi direnak eta bertsoeskolak egiten dituzte online, Skype bidez eta horrela, eta nahiko genuke horretarako baliabideak ere eskaini, edo transmisiorako eta gozameneakoen garrantzitsua dena, jolasak, pantalla bidez jolasteko aukerak sortu, bertsolaritzaren bitartez jolasteko aukerak sortu, ikas materialari dagokionez. Eta gero, bertsolaritzaren ondareari dagokionez, bdbertsozele.eusen ikusi duzu informazio asko jartzen dugula eskurgarri, ikerlari, bertsolari, zalentzat eta bar, eta oraindik baditugu hainbat erraminta garatzeko, hobetzeko, ondare horren gizarteratzea, eta hortan indarra jarriko ditugu, eta baita ere elkarlanean aritu nahi genuke, bertsolaritzaren ondarea duten beste erakundeekin, hoien berri zabaltzeko, izan Koldo Mitxelena liburtegia, Bilketa Erasmoa, El Sancho El Sabio liburtegia, Nafarroko liburtegia, eta horrelakoak. Mila esker duei, denbora pasatu gara, orduan sentitzen dut asko, baina ez dut alderetarako tarterik emango. Eta beraz, eskerrak eman zuei hiruei, azalpen guztiengatik, sentitzete mozten ibarrizatea, baina eskerrak 3 izan zeaten, hori pentsatu ez gero. Eskerrak bat izan etorri. Eta besteik gabe, bukatzeko, baina, Olatzo saitxen. Bale. A ber, oso ondo. Bale, orduan, bale, Olatz. Zabira, oso ondo. Mila esker. Kaixo. Gero hitzartzen dugunean pixka bat hitz egingo dugu honetaz, orain galdetuko dugun gai honetaz. Baina, Ritxik aipatu du gogoeta estrategiko baten edo estrategia bateratu baten beharra edo komenigarritasuna. Galdera da, ia abagunerik, ia giharrik, ia aukerarik ikusten duzun horretarako. Gu gero hitz egingo dugu horren premiaz kultur transmisioari lotuta, ulertzen dut hori beste arlo batzuetan ere eman litekela eta hala ulertu dizut. Hoxe da galdera. Ia aukerarik ikusten duzun horretarako, momentua dan, giharrik baute dagoen horretarako, esan erraxi egiten delako, baina gero horri forma eman behar zaiolako. Autokritika inberkoet. Esaten erraxa dela egia da. Eta bagabiltza, oain urte bete, buelta batzuk ematen, buelta antza denez oso motelak, bai? Ze ekain eta abendu pasa dira konturatu gabe. Hau sortu zen, planteamendu hau Patxi Gaztelumendirekin hitz egin bere garaian, eta oain urte bete baino gehiago. Eta erakunde handi bat atzean ez duten errepositorioek edo iraungo badute edo estrategia bateratu dakate edo hilda daude. Nire iritzia da, eta Mikelek izan dezake beste bat. Baina oso lotuta daudelako pertsonen ekimenarekin, pertsonen bultzadarekin. Momentu puntual batean eta egoera zehatz batean. Zeo zer pasatzen bazaigu, proiektua hilda dago. Orduan, niri iruditzen zait batetik sektore moduan, azpi sektore bezala edo antolatu beharko genukeela, eta lortu beharko genukeela COC izatea erakundeen aurrean, tamalez, neurri handi batean behintzat, euskal kulturari eutsiko badiote erakundea behar ditugulako, ezta? Etorkizuna bermatuko dutenak. Eta gure proiektuak oso lotuta daude, esan bezala, momentuko bultzada bati edo arranke bati nahi baduzu, ezta? Eta horrek eskatzen hau, orduan, edo bagara gai horrelako zerbait egiteko,
edo oso zaila izango da. Nik ezagutzen ditut, aipatu ditudan txiki hauek, eta ezagutzen ditut atzean dauden pertsonak. Eta nik ezagutu ditudan proiektu horietan ez da egon transmisiorik. Hau da, pertsona berbere jarritzen dute lanean azkeneko 20 urtetan, azkeneko, ez dakit, 6-8 urtetan, dantzanen berdin eta abar. Eta hori oso kezkatzekoa da. Orduan, edo gai gara zerbait bateratu bat adostu eta aurrera egiteko, eta falta zaiguna seguru asko da norbaitek bultzatzea zea hori. Nik pentsatzen nun, bi lan ditugu, bata da gizarteratza esaten ari garena, nolabait ere edatzen ematen dugun informazioa, eta bestea da zuzen ere iraupena, hau da, etorkizuna bermatzea, tortarako berdegu lan bateratu bat egitea. Eta falta zaigu, aurrenekoan estrategia landu beharra dago, igual bigarrenetik etorriko da, eta bigarrenean falta zaigu motore bat tiratuko gaituen, ezta? Izan daiteke, egin gendu bezala tabakelaren, izan daiteke foro hau, edo izan daitezke beste batzuk, baino behar da, nolabait ere taldetxo bat, hori estrategikotzat joko duna eta benetan bultzatu nahi duna. Erantzun dut? Vale. Badago beste galderarik? Aukera egon ezkero? Osa, bueno, aukera badagolako, ez? Nahi. Ados, mentxe utzeko dugu. Mila esker hiruei, eta Olatz eta Iratxe igual gerturatu zaitezte, no? Eskerrik asko. Eguerdion, motxe egingo dugu behar izanak ere kontuan hartu behar direlako, eta arnas hartzeko behar izana eta gosetuta ere egongo garelako. Nik pixka bat egingo dut hasi hola motxean entzule bezala, ez da adosturiko, ez dira adosturiko ondorioak, ez? Nik entzule bezala pixkat lau saio hauetan hartu dituran impresioak, eta ondoren aurrera begirako ez, hitz egingo digu Olatzek. Jardunaldi ibiltaria izan da, eta jardunaldi ibiltari honetan ez, lau saiotan eta lau lekutan aritu gara, hasieran aipatu den bezala, eta hortxera ikusi da nondik gatozen eta non gauden horrek ere eragina baduela. Eta nik orain egingo dudan gogoetan ere badu eraginik atzo Baionan egon nintzela, Biltxokon, ez dakit ezagutzen duzuen, iraian ireki zen Euskararen eta Euskal Kulturaren aldeko txoko bada, hasi dira agenda kulturala martxan jartzen, eta antxe egon nintzela senperen egin zen saioaz ere aritu ginen, eta entzun nituen, esan dezagun Lapurditik saioaren inguruko gogoetak ere. Beraz, aipatuko duana ere bada bertakoekin hitz egindakoa eta gainera haien baimenarekin, baimena eskatu diet ere haiek esandakoak konpartitzeko. Atzo aipatu zen, Baionako saio hortan aipatu zuen Katixa Dolarek literatura zari zela, baina uste dut gaur izpide dugun gaiaz ez, kulturaren transmisioa hezkuntza ezarautuan uste dut irudi berak balio digula. Esan zuen, euskal literatura momentu honetan artxipelagoaren irudia zetorkiola burura, erdigune bat baino, edo ez, artxipelago baten forma hartzen zuela euskal literaturak. Eta uste dut lau saio hauetan ere irudi hori hartu dugula, ez? Badagoela artxipelago bat, jende asko dagoela, proiektu asko daudela martxan, hezkuntza ezarautuaren esparru hortan kulturaren transmisioan aritzeko. Eta ohartu gara, edo behintzat askotan aipatu da lurraldearen eta territorioaren garrantzia, ez? Tokian tokikotasuna askotan aipatu da proiektu guztietan, edo Euskara Abentura proiektuan aipatzen zen Euskara lantzeko ze garrantzitsua zen Euskararen lurraldetik ere ibiltzea. Iruditzen zait askotan, ez, lurraldearen eta territorioaren ideia hori izan dugula, izpide proiektu askotan. Ohartzen bazarete gehienak, oian eder izan ezik, herri proiektuak dira, edo dira Euskara Abentura bezala, edo ahotxe gaur bezala, dira Euskal Herri maila osokoak, edo direnean lekutuak nunbait, dira edo Baiara, edo herri proiektuak, kenduta Gasteizekoa. Eta askotan ere periferietatik, esan ezagun, periferietatik ere egindako ekarpenak izan dira, agerraldian pixkate ikuspegi horretatik egindakoak. Eta atzo, eta orain dator atzoko gogoeta, senpereko saioaz ari ginela,
aipatu zidaten bertan senperen egon ziren batzuek, haien inpresioa izan zela, senpereko saioa atzela egin Lapurtarrekin edo Ipar Euskal Herriko ikuspegiarekin kontuan hartuta, ez? Pixkat autokritika modura. Azken batean lehen esan dugu gazteekin lan egin behar dela eta ez gazteentzat, pixka bat uste dute kulturaren transmisioa zari garela eta lurralde osoa kontuan hartzen dugunean eta alako egitasmoak antolatzean, garrantzitsua dela, kasu honetan ez, Lapurtarrekin ere beste modu batzuk daudelako, beste denbora batzuk daudelako, eta haiek aipatu zuten, eta beste ordutegi bat. Ez, askotan ez migranteekin nola lan egin ere aipatzen dugunean ordutegiarena ez, izan da askotan beraiek esan digutena ez, feminismotik, gure ordutegiek eta zuen ordutegiek ez dute bat egiten da, eta gogoan hartu behar ditugu, aipatzen zuten ordutegiarena. Eta aipatzen zuten beste kontu bat, ordutegiaz beste doana, eta bazela gogoeta gehienetan, etzela kontuan hartzen hango egoerarik, ez, adibidez, ikusentzunezkoen inguruko gogoeta bat egontzan, da bertako parte hartzaile batek esan zuen, guk ez dugu Euskal Telebistarik ere ikusten. Guari gara, ez? Orduan, besterik gabe, ekarri nahi nuen, haien ahotsa ere hori atzo esan zutelako. Baina egia da proiektu guztietan eta arrakasta izan duten proiektu horietan eta aurkeztu zaizkigun proiektu guztietan, badaudela proiektu guztiak konpartitzen dituzten osagaiak. Batetik da saretzeko beharra, elkar ezagutzeko guneak sortu dira, trukerako espazio izan direnak, elkar ezagutze hortan elkar elikatzeko espazioak izan dira, euskaltzalek zer premia duten horretatik abiatu da, ez, gaur aipatu duen bezala, eta kasu askotan, herritarrek zer premia dituzten ere galdetu izan da, eta hori euskaratik garatu da, ez, uste dut, pixkat hori izan badela, proiektu askotan egon den filosofia, eta horrek funtzionatu du, beraz, badugu hor pixka bat eredu moduko bat. Guztietan aipatu da, eta bertso udalekoetan aipatzen zan, edo faktorian, edo gaur ere ez, hainbat proiektutan, komunitate bizigarri bat sortzearen garrantzia. Komunitate batean, edo gaur ez, ahots baten hortan ikusten zan, kulturzaleak elkarrekin egon, eroso sentitzen ziren kultur komunitate bat sortzeko elkarren ganako errespetu hortatik. Eta hortik, eta guztietan agertu da, disiplinarteko tasuna, bai kultur eremuak elkarrekin lantzeko premia, eta baita ere disiplinarteko tasuna ulertuta kulturak beste gizarte mugimendu batzuekin zeharlerroak bilatzearena. Ez proiektu gehienetan agertu da. Eta belaunaldi arteko tasunari ere nahiko ez kenduta gaztei esuki bideratutako proiektuetan, askotan agertu da belaunaldi arteko tasuna. Oso modu ezberdinetan, ez, gaur ikusi dugu kudeaketa nola pasa EHZ-etan belaunaldiz belaunaldi, ikusi dugu ahots baten nola den sortzaile batek jaso duen ezagutza guzti hori nola transmititu, eta iruditzen zait, pixkat azken maila inguru horren gogoeta ere badela nola transmititu proiektuak, ez, jende batek abiatu dituen proiektuak nola kolektibizatu eta hoiei ere beste transmisio batekin belaunaldi artekoa dena eta kolektiboa. Eta pixkat amaitzeko egonda etengabe baliabideen gaia, mai gainean, giza baliabideak egon badaudela, baina modu prekarioan aritzen dela askotan, eta hori bada ez, guztion artean ere pentsatu behar dugun zerbait, baliabideak nun eskatu nola, eta horri nola ze forma eman. Eta bukatu nahiko nuke, aipatu den konfiantzaren estrategiarekin, eta aurrera begirako ez ari baldin bagara, balio izan badute aurreko jardunaldiek eta jardunaldi hauek izan da elkar ezagutzeko, aurrez aurrez, askotan agian proiektuak izenez ezagutzen genituen, baina izan da espazio bat elkar ezagutzeko, elkarrekin hitz egiteko, eta hemen gertatzen denaz gain, bazkarietan eta beste guneetan ezagutzak ere konpartitzeko, eta aurrera begirako estrategietan, konfiantzaren estrategia horri ere heldu beharko diogula bateratzeko hainbat kontu. Eskerrik asko, Iratxe. Nik Iratxek izan bezala, pixkat talde eragiletik aurrera begira ditugun asmoen berri edo emango dizuet.
Bueno, talde eragilea diot, egia esan izenik ere ez dauka taldeak, talde bat gara, lehenengo jardunalditatik biltzen ari garena, jardunaldi horiek antolatzeko, eta ondoren ere lanean jarraitu dugunak, eta lantalde horrek aurrera begira ere baditu asmo batzuk, eta horiek labur-laburrean azalduko ditut orain. 2019an lehenengo jardunaldiak egin genituenean, zuetako batzuk akaso gogoratuko duzue, orduan horrelako mapa moduko bat egiten genuen, ezta? Kultur ekosistemari buruz hitz egiten genuen, eta han identifikatzen genituen, guretzat behintzat kultur ekosistema hortan ardatzak ziren edo gai garrantzitsu batzuk tartean kultur transmisioarena. Ez kultur transmisioa bakarrik, baina beste hainbat ere identifikatzen genituen, eta esaten genuen, edo intuitzen genuen, orduan garrantzitsua zela gai ardatz horietako bakoitzeko saretze bat ematea, elkar ezagutza bat ematea, eta ezagutzatik saretzera pasatzea, eta plan edo bide horri estrategiko bat eukitzea urrats esanguratsuago batzuk elkarrekin eman ahal izateko. Hori aipatzen genuen bai kultur transmisioarentzat, bai gainerako bestelako gaiei buruz ere, ikusgarritasuna dela, kultur sorkuntza dela, kultur politikak direla, hainbat gai esan bezala identifikatzen genituen, eta kultur transmisiora etorrita, aipatzen genuen era berean, gure asmoa zela kultur transmisioak ertz asko zituela, eta jardunaldiz jardunaldi ertzoiek aletuko nituela, eta sakontzen saiatuko ginela ertzoietako bakoitzean. Egin dugu geroztik bide bat, dagoeneko bigarren jardunaldiak amaitu ditugu, eta jarraitu nahiko genuke aurrera begira ere ertzoiek aletzen eta ertzoietan sakontzen. Orduan, talde eragilea ari daia 2022ra begira, eta 2022an ere antolatu nahiko genituzke beste jardunaldi batzuk, oraindik zehaztu gabe dago gaia, egia da mahai gainean behin baino gehiagotan atera dela kultur transmisioa eta esan dezagun komunikazioa, horrela modu orokor batean hitz egin da, edabideak izan daitezke, baina edabideetatik haratagoko komunikazio esparruak ere izan litezke, ikusiko dugu, gaia azkenean zehaztuko da edo erabakiko da, eta egitaragoa ere bai horren inguruan, eta bere momentuan hori jakinaraziko dugu edo iritsiko zaizue horren gaineko informazioa. Eta horrekin batera talde eragileak jarri du martxan beste lanildo bat esan dezagun, eta da hain zuzen ere kulturgiltzako elkarte, erakunde egituratutako azpisektorekako elkarteekin bilera bat egin genuen irailean, batetik dinamika honen berri emateko, horietako batzuk zuzenean ezagutu dute eta parte hartu ere bai, baina beste batzuk ez. Eta iruditzen zitzaigun, hainbat elkarte erakunde dagoela Euskal Herrian kultur transmisioa lantzen dutenak, eta aurrez aurreko aurkezpen bat bintzat egitea komeni zala gure aldetik, eta era berean jasotzea erakunde horiek ere zertan ari diren, ez? Kultur transmisioaren inguruan ze dinamika dauzkaten martxan elkar ezagutzeko. Ze, jardunaldietan berresten ari gara elkar ezagutzu behar hori badagoela, eta zer esanik ez saretu behar hori, ez? Orduan, egin genuen helengo bilera hori, nik uste dut berretsi zela bilera hortan bertan berriz ere elkar ezagutu eta elkar hurbildu behar hori, eta horrekin batera, mahai gainean jarri genuen, ia, eta horti dator lehen egin dudan galdera ere, ia aukerarik dagoen, ia giharrik dagoen gure artean, estrategia edo bide horri edo deitu plan nahi den bezala elkarrekin bide horri bat adosteko, egiteko. Hori dago mahai gainean, eta helburua da abenduan bertan hainbat eragileen artean gogoeta saio bat egitea, hain zuzen ere hortaz pentsatzen, elkarrekin pentsatzen hasteko. Eta ikusteko benetan bide horri hori egitea posible den, nola egin, zer den hori, eta ikusiko dugu zer ematen duen horrek ere, baina gure asmoa behintzat lanean jarraitzea da, eta dinamika honi forma ematen jarraitzea da. Beraz, asko daukagu egiteko, biztan da, baina asko egiten dugula ere ikusi dugu saio hauetan, bai lehenengo jardunaldietan, eta oraingo hontan ere argi gelditu da hori, eta gure aldetik
besterik ez animo eta urren arte.